Bueno, aurrera egingo deu, beste bizi bilbide bat, beste testigantza bat. Atzo teoriaz jardun genuen horretan, eguneroko bizitzetan nola gertatzen dian da gertatzen ez dian ikusteko. Hemen dugu Jessica Txalanpuente. Amipun Jessica. Bera ketxorra da, Ekuadorrekoa, Eibarren bizi da, eta orain dela 6 bat urte etorri zen Euskal Herrira. Eta egun honetan, orain unibertsitatean enpresa ikasketak egiten diardu. Atzo aipatu nizuen, nola zeru eta lurra mugitu genituen, Jessikarentzat kitxuatik euskerara itzuliko zuen norbait topatzen, baina ez dugu lortu, hainbat arrazoiengatik, bato beste badira, baina ez dugu lortu kontaktatzea, lan arrazoiak eta jaioterrira ere itzuli direlako, eta atzo esaten nuen bezala, hau ere bada gai orain tratatzen ari garen gai hau, muinetik ikutzen duen gai bat, ezta? Nolatan gugeuk, euskaldunok, ez dakigun ketxuaz eta beste hainbat hizkuntza ikasteko prest gauden, eta ez behar bada, bertan bizi lagun ditugunenak eta alderantziz ere bai, ezta? Beraz, Jessicak bere testua kitxuaz irakurriko du, eta Ainara Lasak euskerazko itzulpena irakurriko du, bai, testua itzulia dugu. Norbaitek nahi izango balu testua, hane hartu lezake, fotokopiatuta dago. Eta, nahi duzunean. Adi Shamushka Kapaichi, Adi Punja Tukuikunawan. Ñuka Shutimikan, Jessica Txalanpuente, Ñuka Micharini Ishkai Chusku, Chunga Watata. Ñuka kunan horas estudiajuni gestión de negocios Bilbao Llaqtapi. Ñuka Ecuador Manacani, especialmente Otavalo Llaqta Manacani. Ongi etorri eta egun on guztioi. Jessica dut izena, Ekuadorkoa naiz, hemen Euskal Herrian Eibarren bizi naiz, 24 urte ditut eta negozioen kudeak eta ikasten ari naiz Bilbon. Kitxua Otavalo emakumea naiz, eta txiki-txikitatik nire aitonamonei eta gurasoei kitxua gure ama hizkuntza entzundiet erabiltzen. Hizkuntza hori eta suar hizkuntza Ekuadorko kulturarteko erlazioko 2 hizkuntza ofizialak dira. Ez dira hizkuntza bakarrak, herrialde osoan antzinako 14 hizkuntza baitaude. Ñuka uchiyakunaman Ñuka taitakunaman, ñuka rukukunaman, runa shimita uyashpakatishkani. Na ñuka kichwa rima ishuar, shimiwan Ecuador mama llaqtapi kawsay raypa, kapashkachu. Shinallata rikunchishkanchimi Ecuador pika chay na runa shimi kashka tianju. Ecuador llaqta mama pika tianmi chusku chunga shimi parlana diferentes. Kunan Guatapika, kunan Guatakipika, chayra viñajushka wawakuna na ñukanchi shimita parlan. Shinapash kunan punja kunapik, shina jamitian rinakushpa, tukuy llami kichwa shimi yachan tianmi, pero na tukuy comprendinju. Ñuka mama llaqtapika kichwa shimitaka ñami antikashpepash, runa shimikuna na kunapipash tianju.
takikunapipas, charikunapipas, shinallata, wilkikunapipas ña ushanchimi, ñukanchi parlanata, ñukanchi rikuykunata mi chaskinchi. Tamalgarria da hizkuntza batek ahaztura, lotsa eta bazterketa jasan behar izatea gazteen aldetik duela pare bat urte arte. Baina dena ez da txarra. Denboraren poderioz aldaketa handia gertatu da, eta dagoeneko guztiek dakite gutxienez hizkuntza hori existitzen dela. Gaur egun gure herrialdean kitsua hizkuntza entzun daiteke irratian, telebistan, musikan eta baita egunkarian irakurri ere. Otavaloki mandan, kichwa shimita yachaytami rurespa, ashami rispa tianahushka, paika runa shimita yachachik mandamitika. Upa yanga ñuka runa shimikun rimitaka tiami upa yachishka ñukanchi na ali rikuykunatami ashnami shinallata tiagrin. Hasta wangari mana runa warmikunapas manasha warmikunasha intindinchu. Shuk nacionalidad mandami runa shimitaka yachachingapa munahun. Hizkuntza horren irakaskuntzara erabat dedikatu den Otabaloko irakasle gazte batek, zeina bere garaian hizkuntza horien hiztunek jasaten zuten tratu txarrek isilarazi baitzuten, hauxe baieztatzen du gaur egun. Gaur egun emakumeak direla hizkuntza hori ikasteko interes handiena erakusten dutenak, eta ez hain zuzen ni bezalako emakume indigenak, beste nazionalitate batzuetako emakumeak baizik. Punda horas tiakpika na kushkapas mana kichoata remay ushanchukarka. Mishukunaka asirishpa, mishukunaka na alita rikushpa, ñukanchi runakunataka rikunkarka. Paikunaka ama pingaytukuychu ñukanchi sumak yachata, ñukanchi sumak shimita yachajunami kanchi. Nay mas papas ñukanchi na pinganay chukanachi. Wakincha ima wiñaypakunapas uyaytallami ushashkan. Kunan horaska ñukanchi Ecuador llaqtamantami asha lagullami wawakunaka parlan ñuka runa shimikunaka. Na kay wasipi taytakuna, mamakuna, ñañakuna, turikunami na paykunallami parlan. Kallikunapika na ushan parlanayta. Imashpa shukunaka naliyashpa rikun. Shukunaka ñukanchi sintirinchi, imashpashina na kawsanchi, imashpashina na rikunchi, imashpashina shuk punllami na tiajun, na concienciata charinchi, na shinallata shuk rimaykunawan, shuk asikunawan, shuk tushuykunawan na expresarita ushanchi ñukanchi shimipika. Imashpa ñukanchi na hasta alita riksirishpa, ñukanchi na hasta alita sintirishpa rinahushkanchi. Mishukuna yanga asirishpa siempre ta rikushpa ñukanchi kunan horas epi tiagnahushka. Duela urte batzuk guztiz debekatuta zegoen leku publikoetan kitsua hitz egitea. Gizarte mestizoak gaizki ikusten baitzuen eta isekarako gaia izaten baitzen. Horren bestez, guraso askok beren seme-alabei hizkuntza hori irakasteari utzi zioten lotsa pasa ez zezaten. Izan ere, etxean kitsuaz hitz egiten entzutea zen hizkuntza hori ikasteko modu bakarra. Horren guztiaren ondorioak nabarmenak dira gaur egun. Nire adineko gazte askok ez dakite kitsuaz hitz egiten,
eta horietako gutxi batzuek bakarrik uler dezakete, baina hitz egin gabe. Punankunllapi, shuk hintikuna interesashka chay ñuka shimita alzarishpa richun. Ñukanchik shimika hasta uku mandami lluksishka. Napipas riksirkachu. Ñukanchik parlaytaka napipas riksinchu. Na kay pronunciación da na kangunapas uyarkankichu nachu llaktakunapipas shuk llaktaman llukshishpa ñukanchik pura parlagrinchik pero na riksikunaka imata nihukpipas imata rikuhukpipas nali kachishka kan. Chaymandami shuk ayllukuna estudiashpa rirka, investigashpa rirka, chaymandami ñukanchik Quichuaka chunga chusku dialectutami charin. Chaymandami unificashpami rirka. Shuk shimitasha parlangapa tukuy Ecuador mandaka tukuy runa gente parlangapa tukuy runa gente intindingapa rinakashpa Quichua shimika hatarichishpa yachakuna wasikunapi kay shimitaka yachachihushka churashka Quichua shimika rikshinami kanchi asha ñukanchik culturata, asha ñukanchik identidadta ashami bichachishpa rinakanchik. Ñukanchika na pingaytukuna kanchik imashpa. Ñukanchik na tukuy ladopi mitian gentekunaka diferentes kuna yana yura inglesta parlay quichuata parlay musulmanda parlay tukuy mitian pero ñukanchik nalitashinanchik pingaytukushpa asha uchisha gutukun ñawpaman en vez de ñawpaman lluksinakan. Gaur egun Quichua erabiltzea indigenen errebindikazio modu bat da. Gizartearen aurrean bere hizkuntzarekin eta bizimoduarekin nabarmentzeko. Horregatik duela pare bat urte hizkuntza horren erreskateaz arduratutako hainbat pertsonak Quichua alfabetoaren batasuna lortzeko eta hizkuntzaren irakaskuntza errazteko lanari ekin zioten. Ordura arte zailtasun handiko kontua zen hori. Quichuaren aldaera desberdinak erabiltzen baitziren ipar mendialdeko, hegoaldeko eta Amazoniako komunitateetan. Hizkuntzaren erreskaterako jarduera gisa komunitateetako eskoletan Quichuaren irakaskuntza ezarri da eta zenbait lanpostutarako ezinbesteko lanabez bilakatu da. Ñukanchik llakta ukukumanta nashuk llaktakunaman rishpa, nashuk fronterasta cruzarishpa, ñukanchik ñukanchik shimita chingarishkanchik. Rimayashpa shuk kakpillaka na pakchalla kawsay ushankichu. Shuk punlla rikushpaka ñuka tayta mamakuna kashkami nirka. Kambak turipanipash Españaman rishka, kamba familia gukunami maymanbash purin. Ayllukunami ñuka Ecuador llaktamantaka maypipapash rin, maypipapash kawsayta maskashpa rin. Kawsaytaka paypa wawakunamanta, paypa taytakunamanta, paypa mamakunamanta, ali kawsayta kunkapa mari emigrashpa rinahushka. Principalmente llakta Europa y sobre todo Españamanta mi rishka. Y más para España que charinmi shuk cosas shuk shimi. Nachu? Tukuy Españapi shuk shimi tian. Ñuka yaypi castellano shuk shimi tian. Pero
Ñuka shamushpa kaymanta País Vasco tupagrini nachu, ñuka na yachashkani. Ñukami kan tukuy País Vasco kunan riksik y España riksik, tukuy País Vasco y España ñukaman kanmi tukuy España, na País Vasco y España, na ñukami kan tukuy España. Shinallata. Na riksik gente kanin, maymanta rinki, ni Españamin, Españapit kani, pero na riksishpaka ñuka nini nachu, Españapimi kani. Kaymanta ayllu kanin, na ñuka español na kanichu, ñuka Vascumi kani nin, nishpa, ñuka Vasco, imata Vasco, na, ñukami kani Españapi, na País Vasco, ñuka nini, alkikunapika rikuchiway nini, mayta País Vasco, mapapika rikurinchi nachu, España, na País Vasco. Niu, ari, País Vasco tiami, kaypi tiyakuni, vale, ya está. Zure lurraldetik ateratzen etzaren arte ez dituzu hainbat gauza faltan botatzen. Baina zuretzako ezezaguna den leku batean zaudenean, non kultura, bizimodua eta hizkuntza bera ere desberdinak diren, zaila da hasieratik eta lehenengoan egokitzea. Horixe gertatu zitzaidan niri ere. Egun batean esnatu nintzen eta astebeteko epean ni eta nire anai-arrebak Espainiara gindoazela esan ziguten. Onartzen dut hasiera batean ez nekiela bizitzera etorri behar nuen lekua oso desberdina zela edozein latinok bidaiatu aurretik Espainia gisa ezagutzen duen horretatik. Izan ere Euskal Herrira etorri nintzen, non kultura, hizkuntza eta tradizioak oso desberdinak diren Espainia hain ezagun horretakoekiko. Egiatan horrek guztiak garrantzi izpirik ez zeukan niretzat, baina jakina, zure eguneroko bizitzan eragiten hasten denean, dena aldatzen da eta garrantzia hartzen hasten da. Punda ñuka ni hurkani, nacho, País Vasco taga nari cercanichu ñuka. Peor mari ñuka, País Vasco taga nari cispaka, eskerata parlaika na ñuka yachani nachu. Chaymi ñuka yarini nachu. Kayman shamushka ñuka charirkani chunga sukta watata charirkani. Ñuka rirkami yachajungapa rirkani. Ñukami picha minutos tardita ñuka chayamurkani. Tukuy kankunashnata shinallata tiarishka tiyanajun. Ñuka yaykujuni tukuykuna shina rikun. Shina katiwan. Nini, imashpa, ñuka mari, ñuka man rirkani, ñuka sitiopi, tiarirkani, tiajurkani shina tiajurkani. Ayllu yachaka tiajurka, tiarishpa, ñukaman shuk kilkinata kuwarka, ñuka churarkani shina. Kallarin parlanata. Egunon, digo, kayka na ingleschu, inglés kana kanchu, castellanopi na parlajunchu, imata parlajun, shinanin, ñuka ayllu ladupi tiajun, shina rikuni, ama cuenta hapichu nacho, ñuka chingarishka purijunata, shina rikujuni. Digo, aylluka parlashpa rin, ñuka na entendishpa rini. Digo, na entendishpa imata tashinasha. Aspinata hapini, pero kilkinapika imata tiajun. Isena, imata isena.
Shinayata nin apellido ka Lejen Avicena, Nacho? Alichu, Lejen Avicena. Alichu? Nini. Y mata Lejen Avicena. No sé. Nyuka ellos la dupitiajo ka shina ricone. Pero nini. Y mata ricujungi. No entendís para acá. Y mata copiagil jungi. Nacho. Chami nini. Ay yuka nyuka tanya rikuwan nacho nyuka naushahukta. Rikush pakanin. Shina shinawa. Nyuka manja isra rikujuni. Nin. Intintijungichu nin. Na intintijunichu nin. Ni mata na intindinichu. Ni mata. Chaymi nin. Kan yachangichu nin. Euskerata parlanata. Euskera. Imata kan iskuera. Euskera ka imatan. Na yachanichu. Kay kilkinapi tiajunka. Ni rikush kapash mañachanchu. Ñuka ni matapash na entendinichu. Chaymani aydaway nini. Imata kaypi churanata. Chaymi ñuka ayllumi nin. Kaypi ima churanakani Isena. Imata kashka nombre. Nombre shutita churay nishpa nijushka kilkina hojapika. Vale. Churani. Isena nombre. Leone. Kaypika imata churanakani. Apellido tachurani. Digo, ñuka ña pinganay nacho ayudata ministi ñanga shina. Kayna entendini shina. Ña pinganayan. Chaymi nin ñuka ayllumi nin. Na entendishpaka ñuka ayllu yachak ni ari nin. Ñukanchimi riksini castellanota yanga shimipi nishpa. Nin yanga shimipi parlay ni ari nin. Ñuka nini na imashpa nin. Leo tukuy mari ñukata rikuwanga nini. Y pinganayman na nini. Chaymandami nin. Sina parlangika na entendingichu. Ni llamari nin. Ñuka nini. Na. Maski ñuka hojapi rikushpa shinalla tiajuni. Bimila behatziko iraila, nire lehen klase eguna, irakasle berriak, ikaskide berriak, esperientzia berriak. Ez nekien gauzak nola joango zitzaizkidan, baina noski berandu iritsi zasten bazara, badakizu ez direla oso ongi joango, hori argi dago. Gogoratzen naiz, minutu batzuk berandu iritsi nintzela. Klasera sartu nintzela eta guztiak ordurako bere lekuetan eserita niri begira geratu zirela. Egoera deseroso horretan nire lekuan eseri nintzen, irakasleak orri bat eman zidan, momentuz dena normal zijoan. Ustekabea iritsi zen irakaslea jarraibideak ematen hasi zenean eta erabiltzen zuen hizkuntza Espainiara etzela konturatu nintzenean. Inglesa ere etzen. Hala balitz hitz solte batzuk bederen ulertuko bainituen. Oso urduri nire buruak gauza bakarra pentsatzen zuen. Ze arraio ari da esaten? Paperari begiratu nion eta ulertzen ez nituen gauzak esaten zituela ohartu nintzen. Ze arraio da izena, lehen abizena, bigarren abizena, pentsatzen nuen erabat galduta. Orduan nire ikaskidearen orriari begiratu nion, zer egin beharrote nuen ulertu nahian. Ikaskidea konturatu zen guztiz galduta nengoela. Zerbait ulertzen nuen galdetu zidan, eta nire erantzuna ezezko argi eta erabatekoa izan zen. Honelaxe galdetu nion. Ez dut ezer ulertzen, esan diezadakezu zein hizkuntzatan hitz egiten ari den? Begiratu ninduen, irribarre egin zuen, eta euskera ez nekien galdetu zidan. Hauxe nire erantzuna. Zer da hori? Shinajami punjaka yali hurka. Ñuka ayllumi nin
makita alzai, na entendino chuni, makita alzai, nanini. Entonces, shinaka pai mi makita alzai pai, nañuka pai, pai mi makita alzarka. Nin, ayu yacha chica nin, pai mi na euskarata ka yachanju, castellanopi parlaita ushangichu por yusgumandanin. Chayka yachachika nin. Imashpa mi nañukata kallarishkamanta nanirkangichu. Ñuka na euskarata parlangi. Chaymi nini. Ñuka, si ñuka na kaypi yachani País Vasco tiajupi, imashpa ñuka euskarata existintaka yanachi na chaymantami nin profesora ka nin si kan na shuk kusaskuta nawshashpaka makita alsashpa ninallami kanki na pingaychinanachu paykunapash cualquier cosa paykunapash nawshanchu nin kanbash gentimi kanki kanbash nalita ushana kashpapash ruraytami ushankimi nin chaymantami ñuka nini ari kutimbaka ñukaka makita alsanami kani. Ondoren fitxa nire datuekin, izena, abizenak, bete behar nuela esan zidan. Nik lotxatuta eta triste esaten zidan guztia egin nuen. Irakasleak esaten zuen ezertxo ere ulertzen ez nuela ikusten zuenez, irakasleari espainieraz hitz egiteko eskani ezaion aholkatu zidan. Suyai asaraguta, kaypi panda deskanchinachu? Kay na hasta rinahush. Ya. Castellanopi. Aquí, asaraguta shurapaichi. Aquí hemos cometido un error porque aquí no estaba concorde con mi traducción. Sí, porque... Pero, ¿qué dice aquí? Aquí habla del momento en que tú rellenas la ficha con el nombre y apellidos, porque le dijo el profesor que tenías que rellenar la ficha. Y yo, que claro, avergonzada y triste, sí, hice todo lo que me decía. vale. Como el profesor veía que no entendía nada, me recomendó que le hablase en castellano. Vale. Sí, es que hemos puesto 2 puntos, pero Sí. lo he dicho, sí, pero es que aquí me suena más largo. ¿Y cómo prefieres? que Sí, lo hagamos? sí, ¿Lo léelo, hago? sí, sí. Ondoren, fitxa nire datuekin, izena, abizenak bete behar nuela esan zidan. Nik, lotxatuta eta triste, esaten zidan guztia egin nuen. Irakasleak esaten zuen ezertxo ere ulertzen ez nuela ikusten zuenez, irakasleari espainieraz hitz egiteko eskani ezaion aholkatu zidan. Baina ni jakina ez nintzen ausartu, ez bainuen nahi gelakide guztiek ikus nintzaten. Nire ordez, berak altxa zuen eskua eta irakasleari eskatu zion espainieraz hitz egin zezan. Ezer ez nuela ulertzen eta. Irakasleak begiratu ninduen eta galdetu zidan ea lehenago zergatik ez nuen esan. Baina nik zein hizkuntzatan hitz egiten ari zen ere ez nekiela. Nola eskatuko nion halakorik? Horrelaxe izan nuen euskararen, euskaldunen berezko hizkuntzaren existentziaren lehen berria. Eta jakin nuen Euskal Herrian bizi nintzela eta ez Espainian, nik hasieran pentsatzen nuen bezala. Baina hori ez da guztia. Nire beldurra areagotu egin zen ikasgaiak euskaraz izango zirela eta ezer ez nekienez guztiak suspendituko nituela pentsatu nuenean. Baina albiste hauxe eman zidaten. Ez nuela euskara ikasi beharrik, zuzenean batxilergora sartzea zegokidalako. Zorterik handiena izan nuen, momentu horretan, jakina. Vale. Vale. Ay. Ña.
Kazarishka mikani. Na. Katishpa shina nina ushane ñuka. Chasnami kunan punjapika ñuka yachani nachu eskurata tian nishpa. Pero ñuka agur kaishu yatami ushani namu. Kunambika euskara shimika rimayka manchay nishkitigrami kan ñuka yachachi wasipika imashna ñuka kunan horas ña ishkay chusku watapika na ushani nachu euskarata yachakuytaka chashnami ñukanchi ayllu Loreata nijurkani nachu si kallarishpamanta ñukaman nishka euskarata nakan yachajunakankichu ñuka ña interesta ña chinkachirkani chay shimita yachajunkapak kunan horaska ñuka na yachani chay euskarata parlanataka imashpa ñukaman nirkami kanka na yachajunakankichu imashpa ñuka ña hatun kashpa nachu chaymantami kunan horas nini kunan horas kaypi llankanata munashpa kaypi estudianata munashpaka euskarataka gulpi punguta paskan na yachashpaka gulpi punguta bichachin llankanapi shuk llankanapi mañan nachu euskarata yachankichu nishpa ñuka nanishpaka imata ñuka tiagrigini na trabajuta tuparinkapa nachu na ushani imashpa euskara shimi kaypi País Vascopi yapa importancia mi charin yachajuna por eso ñuka yuyaypi yani ya sea kunanllata o ñawpipi kunanllata euskarata shimitaka ñuka yachankapak munani. Orduko hartan zorionekotzat hartu nuen ura gaur egun faltan botatzen dut, eta guztiz beharrezkoa zait. Hizkuntza hori ikasteak ate asko irikitzen dizkizu hemen bizi garenoi, dizkigu hemen bizi garenoi, baita ikasketetarako, bai lana lortzeko. Ez legoke gaizki beraz euskara ikastea, baina Lorea lagunari esanion bezala, zerbait hasieratik beharrezko eta aldi berean garrantzitsutzat jotzen ez baduzu, denborarekin hori ikasteko interesa edukitzeari uzten diozu. Baina tira, inoiz ez da beranduegi ikasteko, eta egunen batean helduko diot behar bada. Vale. Shinallata, ñukanchi parlaikunawan, ñukanchi shinakunawan, ñuka llaktapi, ñuka Ecuador mama llaktapi, ñuka shina rimay na ashtawan alichu rikushpa tukushka nachu shuk yuyaytami charishkanchi ñukanchi ayllukunawan ñukanchi ayllukunakami nakulkita charishpaman shuk llaktaman rishka nachu pero punda kawsaypika ñukanchi ayllukunataka na ñawpakman llushinkachu nirka ñanga artesanías wanchami paykunaka llankanata ushankami ninkachu na yuyarkan imashpanishpa punlla watakunapika yanga artesanías llata shinallami kan na imapipash trabajanchu ushana yarin nachu ñukanchi ayllu llaktamantaka parlay tianminchu paykuna ashami ñawpaman rishka paykuna wawakunata paykuna taytakunata paykunapa churikunata ñawpaman bichikayashpa rishpa rinkapa nachu alli kawsayta karankapa ñuka ayllukunaka shuk llaktaman rishka
Nyan nirkanimi punda nirkanimi su kaipi Españapi nachu ñukanchi pura shimipika na parlaitabi charishkanchimi parlapika chaymi kayashka. Nola baitere hizkuntzak nire herrialdean klaseen arteko desberdintasuna islatu du. Kitxuak klase ekonomiko baxuagotik baitatoz. Garai haietan pentsaezina zen indigenek artisautzatik kanpoko lanposturen bat betetzera irits zitezkeenik. Bereziki kitxuei buruzari bagara zera esan dezaket. Beren familiei bizitza hobea eskaintzeko ilusio eta ametsarekin pixkanaka beren burua gaindituz joan diren pertsonak direla. Horietako asko eta asko beste herrialde batzuetara emigratzen hasi ziren, Europara eta Espainiara bereziki, batez ere hizkuntzaren erraztasunarengatik. Punda ñuka chika usakpika, shuk llaqtaman mushuk kashpaka, shuk costumbrekunatami ñukanchipi pigarinnachu. Ñukanchi shuk identidadta, shuk costumbrekunata, shuk parlaykunata, shuk shimikunata ñukanchipi asha mi pigarishpa tiajunnachu. Y ñukanchika kashna ashnami yacha ñukanchika asha lagullami yachachishpa rinakanchi. Emashpa ñukanchi ñuka yuyaypi nachu na ñuka rimaykunata, na ñuka churaykunata, na ñuka imata kawsaykunata ñuka llaqtapipas kaypi nachingachu munani nachu. Paykunapi llaqtapika kawsanpi munashpaka paykunapi costumbretami yachangapa tukugrinchi nachu ñukanchi. Si ñukanchi alita ñuka paywan llevarishpa kanamunani ñuka intendingapa payta pay costumbrita pay parlayta pay asha pinsarishpa ñukapash apanakani nachu ñuka ladoman shinallata ñuka yani si pay munannachu ñuka shimita yachajuna, ñuka culturata yachajuna, ñuka identidadta yachajuna, china ñukanchi shina shuk mi unishpami rinatukunchi. Punda ñakutin punda kawsaypi yachajushka nata shakishpa rishkanchi nachu yanga shuk llaqtaman shuk mushuk llaqtaman rishpa ñukanchi asha runa shimitaka ñuka na parlanata ushanichu asha alita pero wasipika ñukanchika runa shimipi parlan ñuka tayta mamakuna siempre runa shimipi parlan. Pero ñuka narita shinani, ñuka castellanopi tigrachini, chayka nalichu. Imaspa, shina katishpaka ñuka rimashkaka chingarishpa ringa. Ayllukunaka ashtawan ñawpaman rin, pero kungarishpa rin. Si ñuka ñawpaman rishpa, ñuka sumak identidadta ñawpaman katishpa allmi kan, pero kullkimanta ayllukunamanta alli kawsayta kunkapami shuk llaqtamanta llushikpika asha kungarishpa rin. Lehen aipatu dizuedan bezala, berria izatea eta zure ohiturekin alderatuta oso desberdinak direnekin topo egitea oso egoera zaila da. Eta pixkanaka ohituz joatea da espero duzun gauza bakarra. Bizimodu berri horretara hobeto egokitzeko herrialde horretako ohitura eta tradizioak onartu behar dituzu. Horregatik hain zuzen ere, indigena askok
beren hitz egiteko, espresatzeko eta jazteko modua ere aldatu dute. Denboraren poderioz, norberaren identitatea albo batera eta bigarren lerroan uzten da. Aldaketa horiek guztiek ekonomikoki hobetzeko premiari erantzuten diote. Ya. Shuk shina kausaipi, shuk shina yuyashpa, ñuka mama ejemplo tian nachu. Ñuka mama mi runa kausaipika tukuy punllami ñukanchi churajunawan purinkarka nachu. Warmikunamanga sumak anakuwan, sumak makipi burdaska, kay makipi burdaska kamisawan purinkarka. Harikunaka punchuwan, sombreruwan, yukshina munankarka. Kunan kay tiempospika na hasta shina rikunchi nachu. Chaymandami ñuka mama minin llankangapa munarkani nin. Chaymandami ñuka jefe nirkanin. Ali llankanata munashpaka kayta churajuynin. Kunan horas ñuka mama kampurashnallami vistirin. Churajunata charinmi mishulaya blusata, pantalón mishulaya pantalunda, zapatillasta mishulaya zapatillasta. Chay cambiarishka nacho ñuka naku, ñuka pargates, ñuka maki watarina, ñuka walka, tukuymi cambiarishpanin. Ñuka mamami nin trabajumanta, llankanamantami kay shuk churanajunatami ñuka chaskishpa rirkani nachu. Pero kallarikpika asha na cómoda sentirkanichu nin imashpa. Yanga sin nadami sentirkani nin, yanga yuchashnami purirkani nachu. Pero ña shuk punchayalishpa rikpika ña ñukami acostumbrarirkani nin. Shuk manchaymin karka nin ñuka shinami vestirinakani imashpa. Ñuka jefe na chaskishpakanin trabajunkapa llankangapaka. Chaymandami ñuka mamaka shina kunan horas kampurakushnalla churajunata charin. Nire ama da aldaketa horien adibide. Adineko pertsonek beren egunerokoan beti daramate tradizionalki anako deitzen dioguna. Ziur naiz emigratu ez balu sekula ez litzatekela jantziko gaur egun jazten den bezala. Eskuz brodaturiko alkandoraren ordez dendan erositako kamiseta tipikoa jazten du. Anakoaren ordez galtzak, alpargaten ordez zapatillak. Jazkera aldatzera bultzatu duten arrazoietako bat lana da. Izan ere, bere nagusiek esan zioten erosotasunaren izenean hobe zuela egin behar zituen lanetarako modu horretara jaztea. Horren bestez, arrazoi nagusia lana galtzeko beldurra izan zen. Nire amak iradokizun hori agindu gisa ulertu baitzuen, eta horregatik onartu zuen modu berri horretan jazten hastea. Berarekin gai horri buruz hizketan jazkera berri horretara egokitzea oso zaila egin zitzaiola aitortu zidan. Biluzik sentitzen zela, baina azkenean ohitu zela. Horrez gain, nire amak esan zidan hemen horrela jantzi zitekela, baina Ekuadorren kalera irteteko erotuta ere etzela horrela jantziko. Hortik ondorioztatu nuen, nire amak hemen bizimodu oso desberdina eraman arren ez duela bere jatorria ahazten, eta bere seme alabentzako bizitza hobea bilatzeko bere herrialdetik atera zen emakume kitsua bera izaten jarraitzen duela. Vale. Me queda poco tiempo. Voy a decir lo último y ya. Vale, sí. Sí, esto es este de aquí. Vale. Shinayata, ña ñuka tiempo ña tukurirka. Y kay faltanra. Shinami kay tukuchingapa munaninachu. Shuk llaktapi kashpaka. Shuk yuyaykunatami charinacham. Shuk na shinallata shuk shimilla, shuk churajunata, shuk yuyaykunata adaptarinchi nachu. Pero shinallata ñuka ñawpaman munashpa rukshishpa rinata munashpaka
ñuka mi mayllakta pikash papash na ñuka cultura, na ñuka identidad, na ñuka shimi, na ñuka shina parlay kanchupa, na kungarishpa rinakani. Al revés, ñuka chayta mantinishpa kanakani, pero may pikash papash ya shuk shimita yachajushpa rinakani nachu. Siempre y cuando yo mantenga mi cultura, mi identidad, mi vestimenta y muchas gracias. Nire ustez, leku desberdin batean egoteak aldatu egiten zaitu alderdi askotan. Eta aldatzea ez dago gaizki, baina beti ere norberaren jatorria eta sustraiak ahaztu gabe, eta norberaren altxor nagusiak, hizkuntza eta kultura alde batera utzi gabe. Yuzul Pague. Eskerrik asko, Jessica, oso interesgarria, eta uste dute bere kontaketan ezagutu ditugula hainbat gauza, ezta? Bueno, orain Aminataren txanda, Aminata Diop eta Unai Korbeia. Bueno, Aminata Diop Hernanin bizi da eta jatorriz Senegaldarra da, Dakarrekoa. Bertan unibertsitatean zientzia ekonomikoak ikasi zituen eta orain dela hainbat urte Euskal Herrira etorri zen eta Amer elkartean egiten du, etorkineekin lan egiten duen elkartean eta 3 urte daramatza Aekan euskara ikasten. Bere hizkuntzan hitz egingo digu, Wolofen, eta Unai Korbeia, Hernaniarra, Senegalen 7 urtez, bizi izandakoak itzulpen lanak egingo ditu, eta guk ikaragarri eskertzen diogu. Salam alaikum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu leen sant di leen gërëm ci seen teewaay man jigéen la nit ku ñuul la Sénégal africaine la sénégalaise la wolof mooy sama làkk sama gëm tam dafa féete ñi nga xam ne ñooy gëm ci wàllu càmmoñ xeexkat laa nag te bu fekkente ne féminisme li ko tax a jóg mooy lu tolloole góor ak jigéen kon man comme féministe la. Salam alaikum pakea denentzat. Emakumea naiz, beltza naiz, afrikarra, senegaldarra, eta pentsakeraz ezkertiarra, eta feminismoak gizona eta emakumearen arteko berdintasunaren alde burrukatzen badu, orduan feminista naiz ere bai. Dama yaakaar ne tam euskalduna bien que waxaguma euskara. Euskalduna ere sentitzen naiz eta oraindik euskara asko. Waaye maa ngi ci. Estoy en ello. Hortan dago. Africaine la bu ma sañoon tam tey ji wax leen ci Afrique tuuti mais Afrique tamit continent la boo xam ne dafa sori lool Europe mais en même temps aussi da ko jege trop. Continent la boo xam ni tam bu ñu xamadi la mais aussi à la fois bu ñu xam la ci bu ñuy wax ci mbir mu jëm ci xiif mbaa ñàkk mbaa analphabétisme wala feebar yi wala lépp loo xam ne daal tragédie la. Afrikarra izan da, oso urruti eta oso gertu dagoen kontinente bat da, askotan oso ez ezaguna, baina beste askotan batez ere hitz egiten danean analfabetismoaz, goseaz, tragedietaz eta hori, oso ezaguna. Ma leen di wax tam ne Afrique du réew, Afrique continent la. Continent la boo xam ni diversité linguistique bu mag la am ndax lu ëpp 3 junni langue ñu ngi ko fay wax
te tamit lu mat junni ak ñetti téeméeri culture ña nga foofu ci Afrique. Bale, Afrika ez da herrialde bat, kontinente bat da, eta dibertsitate kultural handikoa da, 2000 herri ezberdin baino gehiago ditu, eta 1300 hizkuntza propio baino gehiago. loolu moo tax tey ma yaakaar ni du possible may wax ci une culture africaine parce que pour man une culture africaine amul. Bai, horregatik ezin du hitz egin Afrikako kultura bakar batetaz, zergatik beretzako amul, ez dago Afrikako kultura bakar bat. moo tax ma taamu tey wax leen ci Sénégal benn la ci réew Afrique yooyu nga xam ne juróom fukki réew la ak ñeent Sénégal benn la ci nombre turam officiel mooy République du Sénégal et en wolof ci làkk bi nga xam moom lay làkk Sénégal mi ngi signifier sunu gaal suñu pirogue. Bueno, Senegal eta hitz egingo du beraz, Senegal Afrikako herrialdetako bat da, eta bere izen ofiziala Senegaleko Errepublika da, eta wolofez, berak nik hitz egiten duten hizkuntzan suñu gal da gure edo nire txalupa. yaakaar naa tam du yomb trop di wax ci une culture sénégalaise parce que tamit li xew ci Afrique moo fa xew ndax culture yu bari la làkk yu bari la différence itam dañoo bari. Bai, Senegalen barruan ere kostatzen zaio kultura bakar batetaz hitz egitea, etnia ezberdinak daudelako, hizkuntza ezberdinak daudelako eta kultura ezberdinetan bilakatzen dialako, ezta? loolu moo tax tey ma bëgg leen wax ci culture bi nga xam ni man foofu laa bokk mooy ethnie bi ma xam moom laa bokk muy olof te yaakaar naa tam du yomb tamit tey ma nekk fii ak yéen bien que olof mooy sama langue maternelle moom laa mooy sama kàddu juddu du yomb ma nekk fii di wax ak yéen ci wolof. Vale, bueno, beraz, wolofa izan da, wolofez hitz egiten saiatuko da, naiz eta kostatuko zaion wolof oso zuzen bat erabiltzea. xaw ma nag ba xam yéen dina leen faral di dal xaw wóoruma mais man damay faral di dal lu bari ndax mi ngi dépendre ci man nit ki ma nekkal wala sitio bi nga xam ni foofu lañ nekk wala thème bi nga xam ni ci la ñuy wax may xalaat ci wolof wala ci français wala ci espagnol. léegi tamit damay jaxase rek léegi tamit sax des fois damay xalaat ci euskera basiko baino euskera. Bueno, berari gertatzen zaio, ez dakitzuei gertatzen zaizuen, baina segun eta ze jenderekin, ze tokitan eta egoera ezberdinetan, hizkuntza ezberdinetan pentsatzen du. Eta bai gazteleraz, frantsesez edo wolofez, eta orain batzutan bai, esan duen bezala euskeraz ere bai. sama dund nag fii si réew mi jaxase langue yu bari la sama dia ndax des fois sax sama xarit bof dañ may laaj yow Aminata sa kër ban langue ngay wax waaye duma xam la ñu tontoo damay dute lan laa leen war a wax. Vale, askotan ere bere etxean berdinak gertatzen zaio, norbaitek galdetzen dionean, aizu Aminata, ze hizkuntzetan hitz egiten da zure etxean? Ez daki erantzuten zen, bueno, deia jazien, nastutzen dituzte hizkuntza guztiak. loolu moo tax ma yaakaar ni di ngeen comprendre ni du yomb tey ma nekk fii di wax ci olof loo xam ni peut-être bi ma ciy xalaat bi ma ci commencé di ci xalaat booba olof rek booba xalaatatuma ci olof maa ngi xalaat ci castellano wala ci français wala ci beneen langue bu dul olof bi nga xam ni moom laa war a wax tey. Bai, naiz eta hori, wolofez saiatuko dan egiten, batzutan bere pentsamendua beste hizkuntzetara joeten da. ñun nag Sénégal wax dëgg yàlla xeex nañ lu bari pour français nga xam ni colonisateur bi moo ñu ko indil xeex nañ lu bari pour mu bañ a nekk kàddu bi nga xam ni moom la ñuy dundee au jour le jour. Vale, Senegalen burruka handia egiten da, edo egiten daude, egin izan da, hizkuntza kolonizatzailea, hau da frantsesa, ez izateko lehen hizkuntza eta wolofa izateko bertako lehen hizkuntza autoktonoa izateko lehen hizkuntza. xeex boobu yëpp ñu xeex nag teewul influence français bi toujours mu nga fa fortement.
Eta naiz eta hortan diharduten, naiz eta hori izan burruka, frantsesaren influentzia oraindik oso nabaria da. loolu moo tax sax xam naa di ngeen di dégg paroles yu si bëri maa ngi koy waxee en français surtout bu fekkee nag ay paroles techniques la français la may génne du ma génne directement si wolof. Horregatik batzutan entzuten badiozute hitz frantsesen bat, seguru aski hiztegi teknikoa erabiltzen frantsesez aterako zaio. ñun Sénégal nag wax naa ko sànq France moo ñu colonisé woon bu fekkee sax génn nañ ci ba léegi wóoruma njàng mi mi ngi dépendre ci ñaari wàll si wàll wi français bi mais tamit ci benn wàll juróom benn kàddu yi nga xam ne moom lañ fa gën a wax ci réew ma. Bale, bi hizkuntza, bi aldetatik ikusi daiteke Senegaleko hizkuntza alde batetik frantsesa eta bestetik hizkuntza autoktonoak gutxienez 6 dira. Wolof, Pulaar, Séeréer, Soninke, Mandinka. Ak Joola tamit. Joola. Tumu xerera Joola. Bueno, hizkuntza autoktonen artean badago Wolofa, badago Mandinga, Sererra, Pularra, Soninke, Maninke eta noski Joola ere bai. boo jëlee nag téeméer bu nekk ñiy wax foofu ñeent fukk yi olof mooy seen kàddu juddu boo jëlee tamit téeméer bu ci nekk lu ci ëpp ñeent fukk yi olof mooy seen deuxième langue. Populazioaren herritarren 40% andrentzat Wolofa bere lehen hizkuntza da eta gainontzeko 40%arentzat Wolofa behintzat bigarren hizkuntza bezala daukate. Man nag pour man loolu am na solo lool ndax boo xoolee réew yu bari ci Afrique langue bi nga xam moom lañ fay gën di wax mooy langue bi nga xam ni colonisateur bi moo ñu ko indi imposé ñu ko. Bai, zorionez beste Afrikako herrialde askoren kontrarioz, Senegalen lortu dute hizkuntza kolonizatzailea ez kaleko lehen hizkuntza izatea, ez? Sénégal nag li ci ëpp diine jullit mooy suñu diine ndax boo jëlee téeméer bu nekk juróom-ñeent fukk yi ay jullit lañu. Bai, gutxi gora bera, juróom-ñeent fukk ak juróom 90%. Religion bi. Bai. Gutxi gora bera, Senegaleko 80-90 inguruan erlijio musulmana praktikatzen dute. waaye teewul nag suñu culture dafa influencé tamit trop ci suñu religion ndaxte damay wax ne jigéen typique sénégalaise li ko reconnaître du fulaar bi nga xam ne mooy fulaar islamique duñ ko reconnaître li nga koy xàmmee mooy colu gi nga xam ne moom la ñuy faral di sol couleur boo xam ne ni day transmettre mbégte ak espérance ci dund. Bai, emakume naiz eta erlijioak kulturan influentzia handia eduki, emakume senegaldar tipikoaren jaskera ez da fularra edo ez da tapatua juten normalian. Normalian oso koloretsua dian arropak erabiltzen dituzte eta transmititzen dute postasuna eta bizinaia eta horretan ezberdina da naiz eta islamak euki kulturan influentzia arroparen aldetik ezberdina da oso koloretsua eta oso alaia. En général tam société la boo xam ne ñun vraiment société bu ubbeeku la tamit bu respecté entre culture yi ndax peut-être loolu moo tax ñun suñu réew moom jàmm ji am fa bien que différence de culture de religion ethnie bëri na trop. Bai, zorionez, Senegal oso herrialde baketsua da, mentalidade oso irekikoa, eta horregatik etnia, erlijio, hizkuntza ezberdinen oso modu baketsuan bizitzen dira bertan, ez? Bon, njàngum jigéen ma nag en matière d'éducation njàngum jigéen ñi ba léegi problème bu mag la ndaxte surtout bu fekkee da nga dem ci àll bi ndax waajur yu bari dañuy continuer di xalaat ni doom bu jigéen nga jël ko yóbbu ko école muy jàngi da ngay ñàkk sa xaalis ñàkk sa temps ndax li gën a am importance mooy nga jàngal ko nu ñu yore kër ndax bu demee ba am jëkkër li muy def mooy
day dem dund ak waajuru jëkkëram jooju. Bale, hezkuntza mailan emakumearen, batez ere zonalde ruraldetako emakumearen situazioa ez da oso erresa. Guraso askok pentsatzen dute dirua eta denbora galtzea dela, eta uste dute, beraien berrez ikasi beharko lukena neska, zonalde ruraletako neska batek badala etxea ondo zaintzen eta gizonezkoa bai ondo zaintzen, ez? Am na nag tuuti différence bu fekkee da nga dem ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkku taax yi ndax foofu jigéen ñi ñoo ëpp chance jigéen ñi dañuy dugg école dañuy dem jàngi te tamit dina faral di bëri nga dugg ci salle de classe yoo xam ni da ngay gis sax jigéen ñi xale jigéen ñi ëpp xale góor yi. Bale, hirietan eta urbanizatuta dauden herrietan ezberdina da pixka bat, sorte pixka bat gehiago daukaten neskak ikasketa mailan. Ez da raroa ikustea neska gehiago egotea ikasgela batean mutilak baino. Loolu nag lu ci bëri li koy waral mooy xale góor yi am nañ beneen possibilité mooy ñu bàyyi école bi dem jàngi mais xale bu jigéen bi amul possibilité boobu ndax li mu mën a def rek mooy jàng école bu fekkente ni ci kanam bëgg na am liggéey bu baax pour mën a dimbali waajuram dimbali njabootam. Bale, gizonezkoek lanbide bat ikasteko, normalean Senegaleko lanbideak gizonezkoentzakoak izan da, errexako daukate ikasketak ustea eta lanbide bat ikastea. Emakume batentzat ordea lanon bat lortzeko daukan aukera bakarra ikasten jarraitza da. Am na tam différence ndax jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci dëkku kaw yi vraiment jigéen ñoo xam ne seen dund yombul ndax jigéen ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi liggéey la ba pare dañu am façon liggéey bu nekk la ñuy boole. Pardon ñu ngi bay ñu ngi sàmm ñu ngi raxas ñu ngi bale fu ñu toll ba pare boole kook nag dañuy faral di am ci marché bi toujours teg seen table di jaay dara jël seen doom takk seen ginnaaw. Jëkkër yi nag ñoom bu fekkente ni taw bi jeex na nga xam ni tawatul li ñuy def rek mooy groupe fële toog di waxtaan mientras jigéen ñi nekk fële ñoom liggéey ba nirootuñu nit. A ber, herrialdeetan neskaren situazioa nahiko latza da. Goizetik hasita lanean jarduten dute arratsaldera arte edo gauera arte, egun guztia lanean, goizean esnatu, denentzako gosaria prestatu, garbitzea jun, ura ekarri, ura eraman, merkatura jun, beraien postutxoa ere zaindu behar balin badute, beti umeare bizkarrean eraman behar dute, eta bien bitartean, euri denboraldia bukatzen danean, ia urte guztian, gizonezkoak horregoten dira elkartuta hizketan ezerrekin gabe. Xaw na kii itam am différence yi nga xam ni ba tey mooy si dëkku taax yi ndax dëkku taax yi moom léegi si ak difficulté yi danga li ngay faral di gis mooy kër ñaar ñëpp di liggéey ku góor ki day liggéey ku jigéen ki day liggéey mais tamit teewul li nga xam ni mooy liggéeyu kër yi liggéeyu kër bi toujours mi ngi reposer si mbaggu ki nga xam ni mooy jigéen soit day nekk jigéen ji nga xam ni ñu ngi ko jëlee sa àll ba indi ko mu nekk mbindaanu kër gi soit mu nekk jigéen ji nga xam ni mooy sëy ci kër gi. Bai, hirietan ezberdina da pixka bat, arrunta da ikustea bai senarra eta bai emaztea biek lana egitea, batez ere diru kopuru gehiago behar dalako bertan bizitzeko, baina emakume bat izango da beti etxeko lanak egingo dituena. Bai emaztea bera edo bai hortarako kontratututako neska bat, ez? En général nag yow sax xam nga si dara jigéenu sénégalaise jigéen la boo xam ni day faral di xeex lu bëri pour ay droit am pour ay obligation mais tamit en même temps jigéen la boo xam ni toujours mi ngi continuer di xalaat ni am na obligation boo xam ne dafa war a toppatoo jëkkëram toppatoo këram ñaari kii yooyu la bëgg a boole ci benn nit. Bai, emakume senegaldarra bere eskubideen alde burrukatzen saiatzen bada ere eta saiatzen da,
beti ere oso argi dauka bere rola soziedadena, ez? Eta beti badaki ere bere tokia gizona eta etxea zaintzen egon bardula, ez? Hor dauka prioritate. En 1960 nag bi nga xam ne jot nañ sunu indépendance ba léegi vraiment ñu ngi ciy liggéey développé nañ foofu politique yu bëri pour wane importance bi nga xam ne moom la jigéen am ak liggéeyam am ci développement social bu réew ma. Mila behatziehun eta hirurogeian independentzia ezkeroztik Senegaleko gobernu ezberdinak saiatu dira emakumea pixka bat alde ekonomiko eta sozialean bultzatzen, ez? Eta hortarako lege ezberdinak egin dituzte. moo tax ma yaakaar ne nag bien que du nekk di tudd tout le temps émancipation di ko wax mais dans la pratique ñu ngi koy def tous les jours et ça aussi depuis longtemps. Bai, orain dela askotik ere emakumeak naiz eta ez jakin teorikoki ahalduntzea zer dan, beti ere horregatik burruka egin du, ez? Naiz eta teorian ez jakin zer dan justu ahalduntzea. Bon, man nag ci sama xalaat violence bi nga xam ne moom la ñu gën a def jigéen ñi foofu ci Sénégal mooy polygamie ndax jigéenu Sénégal toujours ñi ngi dund ak métit di xalaat ni peut-être suba wala ginnaaw suba sama jëkkër dina takk beneen jabar ci loolu daal la ñuy dund tous les jours moom la métit boobu moom lañ nekkee. Niretzako, beretzako, genero violentzia garrantzitsuena Senegalen poligamia da. Emakume bat beti dago beldurrez, noiz bere senarrak esango dion beste emakume bat ekarriko dut etxera, eta noiz izango dan baztertua, edo bi emakumeak etxe berdinean bizitzeak eragongo ditun arazoei, ez? Beti dauka beldur hori, eta hori violentzia genero garrantzitsu bat da niretzat. Si dernière année yi nag si mujj ak xale yoon ñi nga xam ne ñoo féete ndaw tamit loolu mi ngi wàññeeku bu baax ndax jeunes yi tey ji seen xalaat du takk ñaari jabar mais benn jabar tendance bi foofu la jëm daan dernièrement. Bai, azken aldian alata ere hirietan tendentzia handiagoa dago gizonezkoek emazte bakar bat ezkontzeko, ez? Eta hori batez ere gazteetan ikusi daiteke azkeneko urteetan emakume bakar bat hartzen duten gizonezkoek daudela. Bon, Sénégal nag classe sociale bu ñu koy wax du fekk ni kii dafa am xaalis kii amul xaalis kii jàng na kii jàngul classe sociale yi fa am mi ngi jóge ci temps bu njëkk ba suñu maam yeeg suñu kii liggéey yi nga xam ni si lañ daan liggéey loolu mooy déterminer classe sociale yi. Bai, Senegaleko klase sozialak ez dira ezberdintzen hainbeste diru, nork daukan dirua edo nork ez daukan dirua, edo nork ditun ikasketak eta nork ez. Batez ere lanbiden, aintzinatik, beraien gurasoen garaietatik datorren tradizioagatik, banatzen da batez ere lanbiden baitan, klase soziala. Ki nga xam ni day defar ay dàll doomam mënul woon sëy ak ki nga xam ni peut-être mi ngi liggéey yeneen liggéey yu mel ni woykat bi ki nga xam ni tamit lii lay liggéey mënul woon mesclar daal surtout nag à la hora de casa jaxaso bale baia adibidez abeslari baten semea ez da ezkonduko zapatari baten semearekin edo burges baten semea ez da ezkonduko urregile baten batez ere hor dia bereiztapenak, ez? Lan aldetik. Léegi nag mu ngi dañ ndànk-ndànk mi ngi fay jógee ndànk-ndànk mais am na ci bëri famille yoo xam ni traditionnel dañuy continuer di respecter tradition boobu. Naiz eta pixkanaka hau galtzen ari dan, oraindikan familia askok tradizioari eusten diote eta jarraitzen du siniskera hau mantentzen. ñu ñëw nag ci man maa ngi yegg si Espagne en 2004 laa ñëw Espagne et tamit comme jigéen ñu si gën a bëri di jógee Sénégal ni ñuy ñëwee man noonu laa ñëwee donc regroupation familiale laa ñëwee Espagne. 2004an iritsi nintzen Espainiara
eta Senegaldar emakume gehienak bezala reagrupazio familiarraren historiarekin etorri nintzen. parce que foofu su li ñuy faral di def mooy ku góor ki mooy njëkk a génn bu génnee nag ñëw liggéey ba am situation ba mën a def dara daal di regrouper nag jabar ji ak doom yi ñëw fekk si ko fi. Bai, normalena lehenengo gizona etortzea da, ea lan bat aurkitzen duen, ea nola dan hemengo egoera aztertzen du, eta behin hori ikusita saiatzen da ekartzen emakumea eta bai seme alabak. Bon léegi nag li ñuy faral di gis lu ci bëri li ci ëpp nag góor ñi nga xam ne dañu ci ëpp dañuy jógee foofu ñëw di liggéey dañuy préférer li leen di gënal mooy seen jabar ak seen doom ñu bàyyi leen foofa ñoom ñu ñëw nekk fii. li ñuy faral di gis tam léegi mooy chaque fois de plus en plus day am jigéen ñoo xam ne dañuy génn ñëw di liggéey ci ñoom rek duñu ànd ak seen jëkkër waaye li ci ëpp ci ñoom mooy jigéen ñi nga xam ni dañoo divorcé wala jigéen ñi nga xam ni amuñu jëkkër. Bai, badaude gizonezko askok ere nahiago dutenak beraiek etorri eta han utzi emaztea eta seme alabak. Eta aldi berean, aiga ikusten, geroz eta emakume gehiago etortzen diala beraiek bakarrik, batez ere solterak eta ezkongabeak eta banandutakoak. buñ jógee nag ci lépp li nga xam moom lañ wax foofu ba pare xool culture bi ak lépp ni mu demee donc dinañ mën a comprendre ni intégration jigéen bi nga xam dafa jógee Sénégal surtout man comme si wolof bi laa wax en général jigéen bi nga xam dafa jógee Afrique ñëw intégration du yomb ndax différence bi ak changement bi dafa radical trop. Lehen aipatutako tradizio batez ere bere etniako wolof tradizio horrengatik eta hizkuntza ezberdinagatik eta kultura ezberdinagatik emakume afrikar batentzat, emakume senegaldar batentzat, emakume wolof batentzat oso aldaketa bortitza da honea etortzea eta beraientzako oso gogorra da hemen hastea. li nga xam ne tam problème bi nga xam ne nag premier problème bi nga xam moom la ñuy am bu ñu egsee ñun en général africaine yëpp exception pays yi nga xam ni Espagne moo leen colonisé même problème la ñuy am ndax mooy problème de kàddu bi communication mooy doon problème principal. Bai, niretzat etortzerakoan aurkitzen duten arazo handiena eta ni bezala beste hainbat emakume afrikarrekin hau konturatu naiz, Espainiako ex-koloniak ez dianentzat behintzat, hizkuntza da arazo handiena, batez ere komunikazio aldetik. buñ ko xoolee nag wala ñu comparé ñun par exemple ñu jógee africaine ak en général jigéen ñi nga xam ne latino-américaine ñoom avantage bi ñu am mooy bu ñu egsee dañuy mën a commencé wax mën a tamit commencé ut liggéey ndax kii bi kàddu bi du doon seen problème mais ñun dañuy vivre procès intégration mais aussi dañuy vivre procès bi nga xam ne pour linguistique bi tam. kàddu bi voilà moom la. Konparatzen, txarrera, emakume latinoamerikarrak Espainiara etortzen dianean, zuzenean aldute sartu merkatu laboralean, naiz eta merkatu beltza izan gehienetan, beraiek gu, emakume afrikarrak, lehenengo hizkuntza ikastearen prozesua pasa behar dugu, ez? Eta horregatik ere gogorra da. man sama expérience boobu man bi ma ñëwee fii yaakaaroon naa nag dina yomb ndax maa ngi doon xalaat man de am naa njàng maa ngi wax espagnol donc bu ma eggee peut-être dinaa mën a commencer liggéey tout ça waaye nag bi ma yegsee gis ni réalité bi beneen affaire la. Bai, bera iritsi zanean, ustezun dena erresagoa izango zala, nik ikasketak nituen, gaztelera zerbait ikasi nuen ebai bertan, Senegalen, eta, iristean erresagoa izango zanaren esperantza neukan, behin honea iritsita, konturatu naiz ez da horrela. Bi may soog a ñëw nag kontaan nag yaakaar ne dégg naa langue bi waaye bu ma génnee si mbedd mi nit ñi buñ ma abordé di wax ak man du ma dégg li ñu may wax mais nag bu ma doon seetaan télé
damay faral di wax sama xarit di reetaan bu may feetaan télé dinaa comprendre Zapatero boobu président Zapatero moo fi nekkoon dinaa comprendre Zapatero li muy wax. Bai, iritsi zanean, adibidez, telebistan ikustezunean, Zapatero orduko presidentea hizketan, dena ulertzen nuen, baina gero kalean nengonean, ja jendea azkar eta hizketan haste zanean, hor ez nuen ezer ulertzen, da hor konturatu nintzen, oraindik gelditzen. ñi nga xam ne ñoom laa gënoon a am difficulté nag pour comprendre leen mooy ñi nga xam ne ñi mag ñi daal lu mu gën a mag rek gën a difficile ndax dama daan dégg. Bai, ez, azkenean konturatzen zea hizkuntza kaleko hizkuntza behar dezula eta kaleko hizkuntza oso ezberdina dela eta oso azkarra dela. donc man bi ma fi amee ñetti semaine dama xalaatoon dama ni man daal damay ñibbi waaye nag gis ngeen fukki at ak ñett después maa ngi fii. Iritsita hiru hilabetera pentsatu nuen ja bueltatzea zuzenean, baina ikusten dezutenez 13 urte eta gero oraindik hemen nago. Hilabetea ez semana. Hiru aste. Hiru aste eta gero. Hiru aste. Bueno, hiru aste, barkatu denei. Hiru aste eta gero pentsatu zuen alde egitea, 13 urte eta gero hemen jarraitzen du. may wax nag du man rek maa ne ko Bismillah. du man rek nag maa xalaatoon ñibbi ndax xam naa nit ñu bëri ñoo xam ne tam même situation bi ñu ñëwee dañu xalaat ni leneen lañ fiy fekk si mais bi ñu yëgsee ñu gis fi loo xam ne ñoom tam dañu xalaatoon ñibbiwaat waaye nag li leen fi bàyyi li tax ñibbiwuñu mooy dañoo xalaat ay man ma demee sama réew mi nga xam ne sama xarit dama fa bàyyi woon ñëpp ngi bëgg a ñëw man ma am chance am possibilité ñëw ba pare di delluwaat wala ngay xalaat ay man ma demee sama waajur yi lan laa leen di wax. Bai, naiz eta pentsatu nuen bueltatzean ere herrialdera, askotan pentsatu nuen bai zer esango dute handitudan lagunak ez, beraiek beti daudela pentsatzen eta amesten onera etortzea, baita ere nire familiak, esperantza handiak niregan, denak nahi dute onera etorri eta ni nola izango naiz, kapazau haintxe 3 aste eta gero berriro bueltatzeko ez. donc man bi ma fi amee 3 semaines yooyu man dama ne woon sama jëkkër damay ñibbi ndax man fii toog si kër gi man rek wéet ba bëgg a dee ba pare yow sama jëkkër nag da doon liggéey guddi ba pare suba gi da daan dem jàngi donc man rek may nekk toute la journée man rek may nekk ma ni man réew moo xam ne amoo kenn koo waxal ba pare aw ma possibilité prochainement ma liggéey donc lan laa fi def loo tax ma xalaatoon ñibbi. Nere senarrak gauez egitezun lan, goizetan ikasi egin bartzun, orduan etxean egon bakarrik, ezin nuen inorekin hitz egin, ez neukan zer eginik, eta gainera ikustezan lan bat lortzeko aukera, printzipioz nahiko urria izango zala ez, eta horregatik pentsatu nuen ñibbi bueltatzea. Pero sigo aquí. Donc man bi sama doom bi taw bi juddoo nag ba am juróom-benn weer si laa donc nag commencé liggéey donc nag si laa commencé xam tamit yeneen jigéen yoo xam ne dañoo immigré comme man soit ñu jóge Afrique soit ñu jóge Sud Amérique du Sud wala yeneen continent. Nere semeak 6 hilabete zitula eta ni hemen Katalunian 15 hilabete nindoala, lan bat lortu nun, eta hor junintzan ezagutzen emakume emigrante ezberdinak, bai Afrikarrak, bai Latinoamerikarrak, bai beste toki askotakoak ere. Ci laa commencé liggéey nag donc te tamit may wax ni façon liggéey bu ne liggéey naa ko bale naa mbedd raxas naa kër toppatoo naa màgget toppatoo naa xale façon liggéey daal bu nekk liggéey naa ko menos liggéey ba nga xam ne moom laa xalaatoon ni moom laay liggéey ba ma nekkee sa réew ma le hasi nintzen lan ezberdinetan lanean, garbiketa lanak egiten, sukaldari lanak egiten, agureak zaintzen, umeak zaintzen, baina hasi nintzen lan guztiak egiten, nik nire herrian ikasi nuena eta esperantza neukana lan egitea izan ezik, ez? Ndànk nag si laa commencé nag di fàtte ni sax man dem naa ba fàtte ni man
un jour jàngoon naa dara amoon naa njàng wala amoon naa leneen ndax liggéey yi nga xamoon la daan liggéey. Eta horrela, pixkanaka jo nintzen astutzen, nik ikasketa batzuk nituela eta hortan lan egin nahi nula, ez da. loolu lépp nag teewul dama continuer woon di jàng bu ma gisee cours bu ndaw ma dem defi chaque fois bu ma amee sama temps libre tam gis cours si yow wala leneen damay dem nekk ci di jàng-jàng loolu nag si laa dem ba loi bi nga xam mooy ley d'extranjería intéressé ma lool si laa daan gën a nag di gëstu di xool pour xam. Despacito. Alata ere, orain arte saiatu izan naiz beti ikasketak egiten, aldetenean kurtsoren bat egiten dut, eta batez ere atzerritarren legedia da gehiena interesatzen zaitena, eta kurtso ezberdinak egin ditut horren inguruan. Boobu nag ci laa commencé woon bi ma nekkee Barcelone donc may faral tamit daan gunge jigéen ñi nga xam ne dañ daan ñëw jóge réew ma ñëw ànd fekk seen jëkkër ma leen daan ànd di leen gunge bu ñuy def seen tramité papier ak tamit bu ñu amee seen problème ci seen liggéey mbaa dara ma leen daan encadré di leen gunge. Horrela, pixkanaka jo nintzen ezagutzen atzerritarren legediaren inguruan beharrak zituzten batez ere emakumeak ezagutzen jo nintzen, eta pixkanaka alnun neurrian laguntzen jo nintzen paperen tramitazioekin eta horrelako gauzekin. 2013 nag bi nga xam ne maag sama jëkkër yëpp presque suñu prestation yi amoon mi ngi bëgg a jeex ñu toog na xalaat ñun fi moom amuñu liggéey nu ñuy def ci lañ xool man nag économiste la ma xool chiffres yi nga xam ni moom moo nekk ma ne xool Euskal Herria de fi la réew moo fi la province bi nga xam ni ñàkk liggéey bi fa la gën a tuutee donc nañ dem foofu ndax ñu am possibilité liggéey loolu moo tax ñu ñëw fii. 2013. 2013an, ni eta nire senarra lanik gabe gelditu ginen, langabezi prestakuntza ere bukatzen ari izan, eta ni ekonomista izan da, begiratzen hasi nintzen, pixka bat, ekonomia arloan nun zegoen hobeto estatu mailan. Eta konturatu ginen, langabezia tasa txikienak zituen komunitatea Euskal Herria zela. Eta orduan, Euskal Herrira etortzea, erabaki genuen. Ci noonu nag ci lañ commencé une nouvelle vie ànd ak suñu ñetti doom daal di ñëw bi ñëwee tamit suñu premier contact ak Euskera donc Petra tey mu ngi fii 2 semaines bi ma ñëwee fii rek si laa xam Petra ndax damaa ñëw rek daal di commencé dugg jàng Euskera. Bizitza berri bat hasi genuen, eta orduan eduki genuen gure lehenengo kontaktua euskerarekin, eta iritsita 2 astetara, Petrak badakin bezala, euskera ikasten hasi nintzen. Yaakaar naa tam expérience bi nga xam moom laa am Catalunya ndax foofu tam langue bi dafa am solo Catalunya loolu moo tax ma rendre compte lu mu gën a gaaw ma rendre compte ni fii tamit euskera bi am na importance surtout bu fekkee da nga xam ne jigéen boo xam ne dangaa ñëw nar fee dëkk yor ñetti doom yoo xam ni dañ leen a nar a jàngale ci làkk boobu. Kataluniako esperientzia eukita, banekien hizkuntza ezagutzeak zeukan garrantzia, eta batez ere ni emakume eta ama bezala, banekien nire seme-alabek ikasiko zuten hizkuntza jakitearen garrantzia. Sama xalaatam mooy ne ñu ci bëri di jóge fële di ñëw di immigré li ñuy indi mooy économique lu ñu am moo ñuy indi mais man sama xalaat mooy li gën a am importance du économiquement li nga xam moom la ñu mën a am mais chance bi ñu am ñun de vivre ay culture yoo xam ne culture différent ndax moo am nga possibilité nga jël li nga xam ne moo baax ci sa culture nga yóbbu ko ak yow ci say bagage di ko appliquer nga am chance tamit jël li nga xam ne moo baax ci beneen culture nga boole ko te tamit jaxase woo bu ngay jaxase di tànn fii lu baax tànn fii lu baax boole day yokk rek sa dund faciliter sa intégration faciliter sa vie familiale sa àdduna. Jende asko etortzen geha, migrante asko etortzen geha normalean motibo ekonomikoengatik, baina nik konturatu naizena da aberastasuna handiena jakintza dela. Eta kultura ezberdinak ezagutzen jo naizen, bakoitzetik jute naiz hartzen uste dutena hoberena dela. Eta denen kultura ezberdinen eta jakintza ezberdinen nasketak
asko laguntzen dit, bizitzarako, integraziorako eta bar. bi ma njëkk see nag man Hernani laa installé après ci lañ ma wax ne ma am na benn association bu fa nekk muy AMER buy dimbali lu bëri immigré yi donc man tam boobu laa dem ma bindu fa pour volontaire man tam foofu nu ma leen mën a jàppale jël sama temps libre bu daan am nag bu ma liggéeyul def ma sama temps libre bi ma jël daan dem di leen jàppale di leen dimbali. Hernanin enteratu nintzen, zegoela asoziazio bat immigranteak laguntzen zituna, AMER, eta segituan jo nintzen area, bolondrez bezala apuntatzeko. Eta bertatik hasi nintzen, alnu neurrian, arazo nik nekienarekin eta bertan arazoak zituzten jendeari laguntzen. Sama xamel bi boobu ma xam nag association boobu dimbali na ma lool jàppale na ma lool ndaxte booy soog a ñëw yor njaboot doo xam école ba nga leen war a dugal activité yoo xam moom la ñu war a def wala lépp la donc association boobu vraiment jàppale nañ ma trop ci mbir moomu gracias Tomás. Asoziazioan laguntzen duen bezala, asoziazioak asko lagundu dio berari bai. Batez ere umeen ikasketak nun egin jakiteko, umentzako aktibidade ezberdinak nun egin jakiteko, beraz, berak eman du, baina asko jaso du bai, eskerrik asko Tomás. Donc bi ma demee ci association boobu nekk fa volontaire ba tamit léegi ça fait plus de 2 ans maa ngi fay liggéey tax na tamit vraiment sama procès immigration kontaan naa ci torop ndax tax na ma xam plus de lu mat ñaar fukki jigéen yoo xam ni bokkuñu réew dañ immigré yoo xam ni dañ jóge ci yeneen réew yu différent. Bai, hasieran bolondrez bezala ziba nintzane bai, orain bertan nago lanean eta aukera eman dit. Hogei herrialdetako, baino gehiago bai, ezagutzeko. Hogei herrialde baino gehiagotako emakumeak eta jendea ezagutzeko. Loolu tamit vraiment jàppale na ma ndax di nga xam jigéen ñooñu mais aussi di nga xam seen bagage culturel ndax li ñuy wax ñun ci association mooy képp koo xam da nga jógee ci beneen réew nga ñëw rek indaale nga sa mochila li nekk ci mochila 20 jigéen ñooñu nag xam ko vraiment expérience la boo xam ni kenn mënu koo jënd. Hogei herrialde baino gehiagotako pertsona hauek denak bakoitzak dakarki bere motxila kulturala eta bizipenen motxila hori eta horrek aberastasun handia ematen du ez dago dirurik erosi dezakena horrelako jakintza bat. Yombul nag ndax boo jógee fenn keneen jógee feneen mën nañu am différence linguistique kàddu bi wala différence culturelle wala différence ethnique mais li nga xam ne moo ñuy boole ñun suñu groupe en tant que jigéen mooy le fait que ñu nekk jigéen ba pare émigré. Bai, naiz eta jatorri oso ezberdinetakoak izan, bai kultura, bai hizkuntza, bai erlijioa, bai herrialdeak, denak batzen gaituen zerbait badaukagu, emakumeak gea eta immigranteak gea. ñun nag foofu yeneen activité la ñuy def ndax dañuy def assessoria sobre extranjería mais teewul dañoo am tamit suñu groupe jigéen suñu groupe de mujeres boo xam ni dañuy faral di liggéey ay thèmes yoo xam ni sensibilisation empoderamiento la ñuy faral di liggéey ak groupe jigéen ñooñu. Gero emakume taldearen barruan saiatzen dira bai sentsibilizazio lanak egiten, alduntze lanak egiten eta horrelako lanak egiten. Bon, man maag sama ñaari compañeras ñoo nekk di ko coordonner te di leen faral tamit liggéey lu bëri ci thème bi nga xam ni moo concerné jigéen immigré yu bëri mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci kër yi. Nik eta nire bilankidek lan egiten dugu bai, emakume emigranteen inguruan, baina batez ere etxeetan lan egiten duten emakumeen inguruan. Sama xalaat tamit mooy mënuñoo nekk fii tey di wax ci jigéen immigré te waxuñu ci jigéen ñi nga xam ne ñoo immigré ba pare di liggéey ci kër yi. Nahi du hitz egin bereziki emakume hauetaz, ez? Emakume immigranteak etxeko lanetan ibiltzen dianetan. Ndax consultoria Sorsen ak Mujeres Sin Voz d'après seen statistiques yi
téeméeri jigéen yoo jël ñu nga xam ñi ngi liggéey ci kër fii ci Euskaleria juróom-ñett fukk yi ak ñett ak juróom-ñaar 87% ay jigéen lañ yoo xam ne immigrante lañ. Sortzen eta mujeres Con voz. Bai, sozietatetik dago estadistika bat esaten duna hemen Euskal Herrian etxeetan lan egiten duten emakumeen ehuneko 87 atzerritarrak direla. te tamit dañoo xool ni malgré importance bi nga xam ni moom la seen liggéey am jigéen lañ ñoo xam ni kenn valorisé wu li ñuy liggéey normalement ñoom la ñuy gën a bon liñ leen di fay kenn faalewu leen kenn tegu leen fenn. Bai, letxean lan egiten duten emakume hauen situazioa oso gogorra da. Alde batetik ez da bat ere baloratzen beraien lana, beste aldetik gaizki ordainduak daude eta askotan beraien eskubideak zapaltzen dira, ezta? Toujours nag dañ leen di discriminer simplement pour ndaxte dañoo nekk jigéen nekk immigré ba pare nekk mbindaan di liggéey ci kër. Oraindik gogorragoa da diskriminazio mailan emakumeak dialako, atzerritarrak dialako eta gaina etxeko lanetan ibiltzen dialako. Li ci gën a métti nag des fois lu ci bëri dañuy vivre situation yu métti te duñ dénoncier ndax di ragal perte seen liggéey daal di féete ci mbedd mi. Eta askotan beraien vulnerabilitateak aprobetxatzen dira eta tropeliak egiten dira beraien eskubideetan, batez ere jakinda zein beldurra daukaten denuntziatzeko gauza hauek lana galduko dutelako eta kanpoan aurkituko dialako berriro ere. Te tamit si sama xalaatu bopp dama xalaat ni bu ñuy wax classe sociale fii ci Euskadi ndax Pays Basque lañ nekk bu ñuy wax classe sociale jigéen ñooñu ñooy ñoo xam ne bokkuñu ci benn classe sociale ndax simplement kenn gisu leen. Klase sozialetaz hitz egiten dugunean, nire ustetan emakume hauek ez daude klase sozial batean ikustezinak dialako. Bon dañuy jeexal conclusion ñuy wax ni rek nekk jigéen déjà moo tax ñu ñuy discriminer d'accord ñun ñëpp d'accord nañ si mais itam li gën a metti mooy nga nekk jigéen nekk nit ku ñuul discrimination bi gën a yokk nga nekk africaine se supone que analfabeta y me perdonáis putas. Entonces métti na métti boo xam ne yaakaar naa jigéen ñi nga xam ne ñoo jógee Afrique ñëw ñoo nekk ci ginnaaw bu fekkee dañuy ran discrimination ñi ñoo nekk ca ginnaaw. Konklusio bezala, bueno, esan emakume inmigrante eta afrikar izateak dakarzkien zailtasunak askotan estereotipoak pentsatzen du emakume afrikarrak analfabetoak diala edo emagalduak diala, barkatuko diazue. Eta, bueno, guzti horren kontra borrokatu behar dela, ez? Eso era todo. Hori izan da dena, Bernata. Bueno, eskerrik asko, Aminata, eskerrik asko Unai. Bueno, orain hemen aulkiak eta jarriko ditugu eta, bueno, mainguru txiki bat egingo dugu galdera batzuekin, ordu bete pasatxo edo horrelakoa eta horrekin bukatuko dugu. Minututxo batzuk, hau prestatzen. Galitu daiteke? Bai, zure bai. Bon, pixka bat altxako nahiz. Dator, amulzo. Jauna? Manda maitor direk. Dotra? No, legi muino. Dotra? No, mangini. Me legi, da mai doftu direk por dei prepareše svia kaferidon.
Nik uste, igual. Ez bestela hemen dauenak, ezingo dau. Osea, soltatxia... Nik uste bai ez. Zu hemen, askatuko doguz, ze bestela esari ondo iristen. Eta orain da noi esango dutzuet igual hurbiltzeko. Norbait ekarri du? Pues igual, bai. Interazio. Igual askatuko ditugu. Sartu zaretenean askatzen ditugu. Pasa hori pitxer. Ordu pitxer batura. Beste bi basu asko ditugu. Petra, zu jarri hemen. Zu hemen. Zu hemen. Tarana hemen. Tarana hemen. Tarana. Jessica, hemen. Bai, zu hemen. Pensé que los nervios ya habían acabado. Tú. Vale. Allá gertuago, un poquito más cerca. Tú pregúntale a Lorea. Lorea, ella, ¿en qué idioma? En ese momento. Me muevo un poco para gaintzeko guztik. Bai, baina Unaiek euskeraz esaten duna, zuk Jessicari espainolera. Eta euskeraz esaten dien gauza batzuk bereak ez dianez. Vale. Vale. O sea, lo que se diga todo en euskera. Egingo dugu. Bai, berarentzako ere bai. Nik ez dut hitz egingo. No sabes lo difícil que es estar aquí. Ya. Ai, pobre. Estaba por ahí, no se ha ido. Se perdió, se cansó. Sonríen, chicas. Porque se paseaba un poquito ahí por ahí. Hainbeste berrik. Hori da bestea. Bai? A ver.
igual magistratura de termini. Bueno, guain ordubetetxo inguru, mai inguru bat egingo deu. Galderak badituzue ekarri, eta posible bada letra honakin, favorez. Si es posible, con buena letra. Eta letra hondi xamarra ere bai. Bueno, nik galdera bana egingo dizuet, bakoitzari bat, pixka bat, bueno, nik otu zaitena. Bueno, badakitea oso itxusia dela eta nire lana dela, baina, bueno, laburrean pixka bat denok hitz egin ari izateko, bale? Eta, bueno, hasiko naiz, ordenean, ez? Eta Ameliari galdetuko dio lehenengo, bueno, hain zuzen geratu zaitelako bihotzeko min bat horrezin bukatua geratu zea, eta gauza garrantzitsu bat aipatu duzu, eta igual orain aprobetxatu dezakezu esplikatzeko, eta da, klasea nola kudeatzen den eskolan, ez da? Kudeatzen o deskudeatzen edo zer egiten den, ez da? Zer esango zenuken horren gainean? Bueno, momentu honetan, nire kezka handi bat da nola kudeatzen den eskola desabantaila ekonomikoa. Nik hori aipatu dut olan oso azalean, ez da, baina nik uste dut oso gai potoloa dela eta ez diogula behar duen kasua egiten, ez. Ze esaten denean pobrezia heredatzen dela, esaten denean familiaren maila sozioekonomikoa lotuta dagoela umearen emaitz akademikoekin, horrek esan nahi du eskolan gauza batzuk egiten ari direla. Hobeto dakigula lan egiten eskolaren estiloko familien seme-alabekin, klase ertainekoekin, autoktonoekin. Eta besteekin ez dakigula horren ondo lan egiten. Eta hori, bueno, ez dakit ez, etxeko lanen gaia oso eztabaidatua izan da, baina etxeko lanak egiteko guraso bat beharrezkoa baldin bada, ama ikasketak dauzkan ama bat eta denbora daukan ama bat beharrezkoa baldin bada, hor arazo bat daukagu. Ez? Eta oso potoloa. Nik ez dakit zenbat irakaslek pentsatzen duen gai honetaz, etxeko lanak eskatzen dituztenean, ea nola egingo dituzten etxeko lan horiek, honek, horrek eta besteak. Zer behar da, ikasteko institutuan ordenagailua erosi behar da, wifia behar da, batzutan egunkarietan bilatu behar dira gauzak, hor ume batzuk argiki daude abantailan eta beste batzuk desabantailan, baina horren aurrean nik uste dut, badirudi, guk ez dugula hezkuntza sisteman ezer egin behar klase aldagaiarekin, baina da oso aldagai potentea. Eta batzutan hori etorkinago gora eta bera, kulturartekotasuna osagai horrek, dirdir egiten du gehiegi, eta eruditzen zaigu kultur alderdiari egin behar diogula kasu asko, eta batzutan sortzen diren zailtasunak daukate lotura, desabantaila ekonomikoan egotearekin eta ez alderdi kulturalekin, ezta? Bueno, nire ustez, hau da momentu honetan gai zentral bat eta kasu gutxi egiten zaio. Bueno, gero hitz egingo du gehiago badut momentu honetan. Petra, zuri galdetuko nizuke, eta lotuta baita ere, Aminatak esan duela Euskal Herrira iritsi eta zurekin topo egin zuela, ezta? Pentsatzen dut, naiz bagaran topatuko zinetela. Orduan, jakin nahiko nuke, naiz bagaran, nolabait etorkinak, lan mundua eta euskara, hiru elementu horiek josten dituzue, eta nolabait nola egiten duzuen hori. Osea, zein dan lehen motivazioa, edo nola erilkatzen dien gauza horiek, edo datorren jende horrek
nola egiten da igaro bide hori, ez da? Bertara etorri, lan munduan lehen urratsak eman beharraren horretan nola laguntzen den, eta horre euskera nola insertatzen duzuen. Bai. Bueno, nik esango nuke guk egiten duguna da tanta bat ozeanoan momentu honetan. Gu saiatzen ari gara, baina berez zarbide askoz antolatuagoak beharko genuke, eta hori ari gara eraikuntzen saiatzen, ez? Ikusi ditugu beste herrialde batzuetan, Europako iparraldean, alako adibideak existitzen dira nun hizkuntza, lanerako prestakuntza, lanmerkatuan sartzea bat dijoana, eta hor ez gaude guk oraindik. Baina guk hori lortzen da pausoak egiten, ez? Edo aurrera egiten, eta hortan ari gara, eta gure helburua da alde batetik sensibilizazio lana, hasteko jenden gana iristeko, ez da askotan prozesu berdina hemengo pertsona batzuen gana iristea, kartel bat jarri edo interneten albiste bat jarri, baizik eta iritsi behar da pertsonen gana, gero gure taldetan egiten dugu bai sensibilizazio lan bat hemengo egoera soziolinguistikoa ulertzeko, eta gure ikastarotan parte hartzen duten pertsonei ere baliabide eskaintzea, ez? Hizkuntza baliabideak batez ere arautu ez dauden sektorentzako momentuntan, etxeko langileentzat, adibidez, ostalaritza sektorea, bai, hizkuntza, industria edo beste lan fisikoentzat ere, eta saiatzen ari gara, gero instituzioekin elkarlana egitea udaletxeko lan orientatzailekin, edo lanbide garapen agentzia, eta hor sektor horretan ari direnak zahar bat lortzea, bai hizkuntza baliabideak, bai lanmerkatuen zarbidea, eta bai behar diren formazioak, titulun homologazioak, eta Aminatak aipatu ditun gai askok, hor pertsonak aurkitzea alako jarrera, baina oso momentuntan oso formatu txiki batean, edo kopuru txikiko jenden gana iristen gara, eta nahi dugu jende gehiago tara iristea, zen justo Aminata kontatu zuen esperientzian ikusi dugu ere zein garrantzitsua den batez ere emakumentzat aurkitzea norbait herrian sartzea, pertsonak ezagutzea aukerak eskaintzen dizuna. Bigarren galderatxo bat, eta pixka bat igual. Ni naiz oso aditu honetan, baina impresio dakat, adibidez, naiz bagara batek egiten duen lana, dela erakundek egiten ez duten lan hori, ez? Alegia, esan nahi dut, eta gure begiradati bentzat, euskeratik nolabait, harrera, ongi etorria, hemen gaude, hemen dituzu bide hauek, leku hauek, eskola hauek, behar duzuna, ze behar duzu, non bizi, non ez ote duten, banaiz bagarak, eta beste erakunde asko, zuek ere lan egiten duzuenak, ez? Eta ez ote dan erakunde ofizialek, edo huts egiten duten leku bat betetzen ari zareten, ez da? Bai, kontua da nola iritsi erakunde horiek, edo erakundeak lan hori egiteari, ez? Eta hor nik ere esango nuke kulturalki ustut nik beste ikuspegi bat daukata zen nire ustez lan hori egin behar da, eta gero erakundeak barkuan sartu, eta askotan lan hori egin beharra, eta erakundeak utsuneak edo erakunden utxune aldarrikatzea bakarrik ez da nahikoa. Eta askotan aldarrikapenak geratzen dira
gero betirako nunbaiten zeren erantzunak ez da iristen, ez. Nire ustez erraiki behar da lan hori, erakundekin edo erakunderik gabe, eta lan egin behar da erakundeak ulertaraztea lan hori beharrezkoa dela, eta erakunden kasutan, ere askotan, akatsa bertan datza erakunden funtzionamenduan ikusten dugu baita udaletxe txiki batean, adibidez, enplegu zaila ez daki zer egiten duen euskera zaila eta alderantziz ez da, eta gizarte zaila ez daki zer egiten duen euskera eta zer egiten du enplegua. Orduan, hor dago lan bat, ulertzeak gizartaratze prozesu edo lanerazte prozesu edo hizkuntzaren zarbide prozesua elkarrekin egitea, ez ikuspegi desberdinetatik, eta nire ustez garantzitsua da euskalgintzan adibidez ere euskera planetan anitstasunaren gaia ez da existitzen, edo nik dakidanez behintzat euskera plana egiten bada enpresa batean, ez da berriziki kontuen hartzen hemen lan egiten, edo hemen lan egiten dute atzerritarrak, edo etorkinak hemen lan egiteko zer beharko genukez, edo nola iritsi talentoa, edo kanpotik etortzen diren pertsonak ikasketa maila altua daukana, hemen ere beraien talentua nunbait aplikatzea enpresa batean eta euskeraz lan egin alizateko. Eta hor daude hainbat gaia nik ustut alderdi guztietatik erraiki egin behar da, eta gero emaitza hori nolabait batu elkarrekin eta ez bata besten kontra. Bueno, urrengo galdera Aminatari egingo diot, eta galdera da, bueno, zuk nola topatu zenuen Petra? Nola iritsi zinen eta zer jaso zenuen? Man bi ma egse comme ni ma ko waxee sànq bi ma ñëwee Hernani ba am fa 2 semaines si la ma sama benn xarit colombienne ma xamante benn colombienne si la ma wax ne ma am na association bu foo xam dañuy jàngale euskera, donc si laa dem si laa xamee Petra ma commencé jàng foofu euskera mois d'avril la tombeel nag ma jàng avril mai juin école bi daal di tëj bi mu tijjee nag si laa commencé jàng ma dugg AYCA. Iritsi nintzenean emakume kolombiar bat ezagutu nuen, eta beraren bitartez ezagutu nuen Petra, eta bueno, berak lagundu zidan euskera ikasteko nun apuntatu eta gauza guzti horiekin berak lagundu zidan, eta horrela hasi nintzen AYCAn ikasten. Si sama xalaat nag Banais Bagara mu ngi def liggéey bu am solo, ndax fépp foo fi dem naan da ngay jàng euskera da ngay fay. Man liggéey bi may liggéey lu ci bëri damay attender nit toujours ñun duñ joxe cours euskera, ñun cours castellano la ñuy joxe ci association bi duñ jàngale euskera, mais man bu ma attenderee nit toujours dañ lay digal ni la euskera am na solo nga jàng euskera, mais bu ñu leen waxee ni leen amul benn possibilité bu dul fay xaalis ñu bëri duñ sawarati. Fay toujours. Bueno, ikusten du zailtasun badala, euskara ikasteko beti ere ordaindu egin behar dela, ez? Eta hori askotan zailtasun badala, suposatzen dut, dirua ez daukan jendearentzako, ez? Comme li ma wax sax ñun duñu jàngale euskera ci association bi duñu joxe cours euskera,
cours castellano la ñuy joxe mais toujours dañuy diggal ñi nga xam dañ fay ñëw pour ñu jàng euskera ndax langue bu am importance la. Bai, asoziazioan ez da euskera erakusten, gaztelera kurtsuak badaude, baina beti ere ordaindu behar izan dugu euskera ikasi ahal izateko. ñu ci bëri nag ñu ci bëri la plupart li tax duñu dem jàngi mooy dangay fay Banaas Bagara kese ngay dem jàngi te doo fay. Voy a hablar rápido. Hasta en castellano que aprendes a hablar rápido. Booy jàng euskera ak fu mu mënti doon dangay fay xaalis. Banaas Bagara. Banaas Bagara. moom mooy Banaas Bagara. Claro, según los clases de ellos. No sabía que Banaas Bagara era qué idioma era euskera. Beti ere ordaindu behar dela euskera ikasteko eta Banaas Bagarak aukera hori ematen ziola. Ordaindu gabe, ez da guelo. Y pues también un poquito de lo que decía nuestra compañera de mesa, ki doon wax sànq man toujours damay xalaat ne est-ce que politique de acogida am na fii ndax doy na waar. Askotan pentsatzen du ere, eske egitan existitzea alda, benetazko harrera politika bat, ezta? Una política de acogida real. Ndax bu fekkente ne dangaa ñëw bëgg a jàng euskera lan moo tax duñ la ko defal gratuitement bu fekkee dañ la bëgg a intégrer. Eta zergatikan guk berez integratu nahi balin badegu, ez daukagu euskera doain ikasteko aukera hori, zergatik. Suñu doom yi tamit, suñu doom yi bu ñu ñëwee lan moo tax école bi amul politique de acogida boo xam ni da leen di dimbali ci langue bi au lieu mu leen di tardeel benn at wala ñaari at ci ginnaaw. Zergatikan ere ikastoletan ez dagon harrera politika indartsuago bat, eta zergatikan etzaien laguntzen, atzeraka bidali beharrean, zergatikan etzaien laguntzen aurrera juten, ez? No se les ayuda a echar para adelante, ¿no? Tarana, galdetuko nizuke, orain behar bada Amineta botadun galdera, ez? Existitze ote da harrera politikarik, baina horren aurretik galdetu nahi nizuke, zuk esan duzu euskera ikasi zenuela, zure seme alabak eskolatu zenituelako eta beraiek euskaldunak izango zirelako eta ama bezala eta herritar bezala noski hizkuntza hori jakitearen beharra sentitu zenuelako edo, ez? Baina zure seme alabak zergatik eskolatu zenituen euskeraz eta zer uste duzu ematen diela euskerak, o emango diela, edo ze etorkizunerako zea horretan zergatik aukeratu duzu? Aukeratu badezu, bentsat. Zalantzarik ez neukan, matrikulazioko garaian, modelo D deitzen dana egiten dute dana, eta herriko hizkuntza dalako, uste dut ez ikasketa iaia guztiak egingo dute, uste dut hemen jarraitzen badeu, hori euskeraz egingo dute, eta hizkuntza bat da, beraz, lau hizkuntza erabiltzen dute eta erabiltzen dugu gure artean, hasi uste dut hizkuntza gehiago euki, ate gehiago irekitzeko daukate, eta giltzak dira ez, hizkuntza bakoitza. Horregatik, importantzia eman dugu bere garaian, eta normaltasuna batekin ez egoen erolako eztabaidarik, eta gainero Tolosan bizi eta euskeraz jakitea, pixkat, ez? Arraroa, ez? Así que betetzeko pixkat normaltasunaekin, honekin jarraitu da. Hurrengo galdera Jessicari egingo diot, Jessica gazteleraz erantzungo du. Inork gaztelerarik ulertzen ez duenik bada hemen? En castellano, perdona. A ver si pregunta si alguien no sabe castellano aquí.
Denok ulertzen dugu, da itzulpena ez egiteko edo egin behar barin bada. Nadie va a traducir, o sea que tú vas a responder en castellano. Bueno, nik galdetu nahi diot Jesikari berak kontatu zian pasarte bat, niri atentzioa eman zidana nolabait gure gizartearen ispilu bat jarri zigulako, ez? Eta berak esan zidan gaur etorri zara zure etniako tabaloen jantziarekin, baina zuk esan zenian ona iritsi arte etzinela sekula dendetara joan erropa erostera, ez? Hemen egiten dugun hori, noragoaz gaur larunbat arratsaldean erropa erostera, ez? Eta hori hemen ezagutu duzula, ez? Gustatuko litzaidake pixkat hori esplikatu dezazun. Ze uste dut ematen duela gure bizitza kapitalista konsumistaren ispilu oso eder bat jartzen digula aurrean, ez da? Como no tengo traductor yo, pues les voy a responder en español. Lo que dice Lorea es verdad. Cuando yo estaba en mi país, nunca he conocido la sensación de poder elegir tu propia ropa, de poder ir a ver las rebajas o las temporadas nuevas, o cosas nuevas que salen, pero por el hecho de que los indígenas, los quichuas como yo, han salido a otros países en busca de una vida mejor. Entonces, ¿qué tienes con ello? Que en mi caso, que mis padres viajaron, mis tíos viajaron. Entonces, ellos mandaban ropa de aquí a mi país. Entonces, yo ya no tenía la necesidad de salir a las tiendas a comprar. Lo único que salía a comprar era el uniforme de la escuela. Porque eso, si no llevas planchado y bien limpio, no te dejan entrar. Entonces, por eso a mí no me hacía falta en plan salir a gastar, comprar ropa. Y eso es algo que yo viví aquí, que dije, ostras, pues puedo yo elegir mi ropa, ¿no? O en el caso de mi hermana, que siempre la hermana mayor le compra lo nuevo y a la hermana menor, ya saben, ¿no? Lo de la hermana mayor es para la menor. Pues eso. Entonces, nunca, si no era por un caso extremo de que se te rompió el zapato o así, nunca he ido de compras así con amigas. Ahora yo puedo salir. Es más, hoy saliendo de aquí voy a ir de compras con mi madre. Sí. Y entonces, cuando tú viajas, cuando tú conoces lugares nuevos, cuando tú conoces gente nueva, vas aprendiendo, vas conociendo un mundo nuevo que dices, yo estaba en un mundo que tan chiquitito, que te hacías menos a los demás. En mi caso, en mi país, hay lo que nosotros reflejamos indígenas y mestizos. Los indígenas serían gente como yo y los mestizos gente como vosotros. Entonces, yo creo que en ese lugar no puedo decir concretamente, pero la gente mestiza sí que es un poco más como adaptada a la vida de aquí, que sale, que va al cine, que va a tomar algo, pero la gente indígena no. Y yo creo que es eso de viajar, de buscar una vida mejor, que te influye ahora a comportarte o a hacer o a adaptar diferentes formas de ser. En este caso, pues yo ahora ya no dejo que nadie me mande ropa. Lo quiero elegir yo. Y entonces, poco a poco, todos estos cambios te van influyendo, tus pensamientos, tus ideales, todo va cambiando. La gente que sigue en mi país, pues, seguirá pensando lo mismo que antes de yo venir. Pero una vez que sales, te puede influir de manera positiva y negativa. Entonces yo creo que el conocer cosas de aquí, para mí, en mi vida, ha influido de manera positiva. Gaur zergatik jantzi zara horrela, ona etortzeko?
Como les había mencionado antes, yo cuando llegué aquí no sabía que estaba en el País Vasco, no conocía el euskera. Entonces digo, si tengo la oportunidad yo de como indígena, de como mujer quichua, mostrar un poquito de mi cultura, pues aprovecharé cada oportunidad que tenga para demostrar lo que yo soy, lo que yo llevo dentro, porque yo día a día voy como vestida normal, casual, y digo, si tengo la oportunidad de mostrar, obviamente te da un poco de cosas, sí, porque es algo nuevo y la gente no está acostumbrada a ver todos los días, en plan te quedan viendo, y por eso le decía a Lorea que yo de casa no voy directamente vestida así, que voy a vestirme aquí cuando llegara. Entonces yo vine con mi ropa, con mi pantalón, con mi blusa, y aquí es cuando me vestí. Pero es una necesidad de, si estás lejos, extrañas tu cultura, extrañas tus tradiciones y dices, vale, pues hoy tengo un momento en el cual yo voy a hablar de mi cultura, de mi lengua, de mi gente, pues lo voy a mostrar como se debe. Y por eso hoy he venido vestida de mujer quichua. Tarana, zuri galdetuko nizuke, bueno, seguraski galdera eurozentriko batetik, eta zuk zergatik jazten duzu zapia, edo beste modu batea esan da, lehen esan duzu nolabait, emakume taldetara joan, edo emakume feministen taldetara joan, eta zapiakin agertu, eta entzun izan dezula, bain zu ezin zara feminista izan, ez? Bueno, nola argudiatzen duzu, nola zer erantzuten duzu horren aurrean? Zapia, azteko, oso simplea da, nire religioko praktikoa bat da, batzuk horrela praktikatzen dugu, besteak zapirik gabe, besteak nahi duen moduan egiten du hori, eta da nire religioko praktika. Eta batzutan hori ez, esaten dute feminista izateak, eta musulman izateak ez die batera juten, kontradiktoria diela, eta gainera hori ateioak izaten dienak bat esaten dute, eta religio horik, hori, telebistatik eta egunkaritik linea batzuk erakuri ondoren iritsa ematen dute. Eta, bueno, argi usteko gauz bat da nire bizitza espirituala, nola emozional detikan, espiritual detikan ze arrauak ditut eta nola betetzen ditut hori, eta beste idea nire eskubideak, feminismoa, emakume bezala, ama bezala, ez, diebi gauzak batera oso, eta gainera oso ondo batera juten dienak, eta gainera nire religioan emakume errespetatzen da, baina hori da beste itzaldeko usteet gaia, baina batera juten diela, juteko badauka, ez? Baina gizartu honetan beste iritsiak daudelako, eta horregatik batzutan oztopo horiekin topatzen gea, baina hori apurtzea ere gure lana da, ni uste dut, kanpotarrak bezala, eta nire kasuetan musulmana bezala, horrelako estereotipo hori aurka egitea, horrelako lekutan agertu eta iritsiak, eta gu religioa eta feminismoa nola bizitzen garen izatea, kontatzea, jendea bihain iritsen nolabait agian prozesu luzia izango da, denbora behar dula, baina jungo dia aldatzen eta ikusten emakume bakoitza, hori, lehen esan duan bezala bere borroka dauka eta bere gauzak borroka bizitzeko modu ezberdina dauka. Ez da izan behar kultura ezberdineko emakumeak, kultura ezberdineko emakumeak ere bai, borrokatzen dute modu ezberdinetan, eta gainera bihar dute gauz ezberdinak, ezin dugu guztik regla batekin jarri, eta pertsonak altu eta basuakia biharrak ere horrela aldatzen dela, eta emakume motak ere bai, gizarte berdinean eta kultura ezberdinetan desberdinak delako. Por favor, Lorea, pregúntame también eso, esa misma. Noski hartu librezea. Edo nor da libre. Amelia, zergatik etorri zara horrela jantzita? Ez dut pentsatu, baina haiek hitz egiten ari ziren bitartean, bada betikoa ez, batzuei galdetzen zaie, eta beste batzuei, ez, eta ni pensatu, nola etorri naiz ni, begira, eta konturatu
naiz gauza bate zuekin partekatzeko. Ikusten duzu kamiseta hau? Hau da, emakume kamiseta bat. Ze gizonen kamisetak heltzen dira onaino. Gaur niri hobeto etorriko litzaidake Julenek eramaten duena, ze ostuta nago, baina etorri naiz nire emakume kamiseta batekin, eta klaro, horrelakoak ez dira gizonentzat, nire kulturan dira emakumeentzat. Orduan nik ere, nire gizartean daude genero aginduei egiten diet kasu batzutan, eta gaur da hoietako bat, ez da? Bueno, ba. Bueno, eta nire partetik zuei azken galdera eta gero hemen badaude beste batzuk, Igual Aminatari, baina bueno, edo nork erantzun dezake, Iruditu zat Aminata, bueno, aipatu dezula, non dago? Bueno, emakume, bereziki emakume etorkinekin, bueno, ona edo Kataluniara etorri zinean, bueno, emakumeekin harremanetan sartze zarela, emakume etorkinekin, eta hor, sareak, bueno, nik pentsatzen dut, sareak daudela, ez da? Osea, kanpotik etortzen zareten emakumeak sare informalak edo dena delakoak osatzen dituzue beharraren arabera, edo, bueno, egoera beretsuan ikusten zaretelako, eta, bueno, igual, Taranak ere erantzun lezake, eta alabarin bada, hola, sareak edo bereziki zogon artean harremantzen bazarete eta hori, ze harreman sortzen dan, edo ze harreman neza sortzen dan, edo nola sortzen dan, bertako emakumeekin. Ote dagoen edo ez, edo... Ci sama xalaat, du problème, du question de red. Li ma wax sànq li ñu faral di boole mooy dañu ñëw ñun ñëpp nekk jigéen joo xam ni li ñuy boole mooy le fait que ñu nekk jigéen boo xam ni dafa émigré. Man par exemple facilité bi nga xam ni moom laa am gis benn jigéen par exemple bu jógee latino-américain wala India wala Indonésia ma contacté ka wax ak moom comme dafay nekk facilité boo xam ni day mel ni ku natural. Bai, ez dut uste hainbeste sare kontu bat danik, baizik eta gehiago ikusten degunean gu bezala inmigrantea dan eta emakumea dan pertsona bat, zuzenean afinitateagatik, seguru aski berarekin kontaktuan jarriko gea, ez? Edo egingo diogu, edo uste gehiago dela empatia kontu bat. Bu ñuy wax ret li koy indi peut-être mooy bu ñu demee ba bokk ci milieu associatif bu ñu bokkee ci association mbaa dara boobu si la ret di commencé juddu mais bu fekkente ne associé wuñ defuñu dara du doon en général ret mais contact personnel boo xam li koy facilité mooy loolu moo wax sànq. Bai, lehendabizikoz naiz eta pertsonak banaka hitzegi ezagutu, hortikan jaiotzen dira gero asoziazioak. Bai, jaiotzen dira kontaktu horien bidez, pixkanaka juten dira sortzen eta jaiotzen asoziazio ezberdinak. Man mun naa wax ni am nañ ret ñun ndax li ñuy comme li ma wax sànq li ñu nekk association AMER jigéen yu bëri di fa ñëw yoo xam ne bokkuñu réew bokkuñu kii dañuy dem ba am reet boobu moo ñuy may ñuy jàppalante ndax am nañ soxla yoo xam ni mënuñu koo couvrir ndax man par exemple aw ma fi sama yaay wala sama papa boo xam mun na ma téyel sama doom li ma am mooy sama xarit immigré boo xam ni no me importa de donde venga li ma gën a amal solo mooy déggoo nañu mun na ma jàppale mun naa ko jàppale. Asoziazioen bidez ere egia da lortzen degula. Nere kasuan ama eta aitarik gabe, hemen gabe. Gehiago asoziazioen bidez
laguntzak eta behar batzuk betetzen saiatzen gara, ez? Ba, imaginatu ez daukatzen norekin utzi nire aurra, ba, bueno, ba, gaur zuri emango dizut zaintzeko, eta bihar ba, zuk niri lagunduko diazu. Azkenean, sare bezala gehiago da laguntzeko edo behar horiek betetzeko beti ere jakitea norbait hor daukazula. ñun nag tamit bu dee peut-être village yu bëri amuñu chance boobu ñun xam ne am nañ ko Hernani te dañ koy faral di wax lu bëri chance bi ñu am ñun foofu mooy li ma wax sànq milieu association bi donc ñu xamante jéem a jàppalante man sama bopp am na instant boo xam ne damay yor ñetti xale ci sama kër wala sama bureau bi may liggéeyee damay liggéey yor xale bu ndaw boo xam ne yaam dañ ko woo entrevista wala ñu woo ko liggéey wala ñu woo ko leneen may liggéey ci bureau ba pare yor xale boobu di ko nax. Bai, encore. li ñu ko facilité Hernani chance bi ñu am. Bai, Hernanira iristeak eman didan sortea da, zuzenean asoziazioan sartu alizatea. Eta, bueno, naiz eta ni lanean egon edo entrevista batean egon, beti ere, nik bain etxean irume ditut, beti ere laguntu diate, gauza nik nire bizitza egin alizaten, ez? Bai lanera juten, entrevista bat egiten, edo horrelako gauzetan. Bai, bueno, ni Tolosan hori emakume talde batekin lana zergatik sortzen da, sare bat eukitzeko asmoekin gehien bat. Ni lehen aipatu dudan bezala, nire adibidez komunitatea ez neukan, eta askotan hori bakarra ibili nintzelako, esperientzia hori eukilako, Tolosa bezalako herri nahiko txikian, ikusitut, egoera horretan dauen emakume asko daudela, eta gainera gizartean gaude, baina ez gaituzte ikusten, ez? Gaudeko transparentiak bezala batzutan ematen du, eta uste horregatik batzutan ez dakit euskarorako planetan, berdintasunako planetan, biolentziako protokoluan ez gea agertzen, linea bat jartzen dute. Emakume refuxiatu eta kanpotarrako gauz bat. Horrelako egoeretan, berezeki atala bat uste egon behar dela, anistasunei begira, eta honen kudeaketaekin. Horregatik, emakume bezala bildu ginen, gauzak egiteko, eta sortu ginen hori elkarte bat, ez dakit erderazko klasiakekin, hemengo kultura nolabait ezagutzuakekin, ez dakit herria ezagut guztiakoken ez, esan nahi dut gizartearen parteak jarrela, eta parte hartu behar dugu, egon behar gea, gure aulkian, ez? Gizartean bakoitza bali mauka bera aulkia, guk ere han egon behar gea, emakumeek bezala. Eta sare bezala juten bagia, eta gehien bat, zara honetan egoten gea, gurean behintzat gaude edozein lekuko emakumeek, baina bertakoak ere badaude, tolosarrak bezala, herritarrak bezala, ez bakarrik, ez? Irla bat moduan bakarrik kanpotarrak, ez? Emakumeak eta gure beharra ezberdinak entzunez, bihar umea zaintzeko norbait behar badu, ez dakit zerbait behar badu, ospitalen dago eta umeak zaintzeko ez dago ino. Horrelako egoerak batzutan ez gaude kubrituta, eta egoera beharrak dira, ez? Bertako pertsona horrelako egoeran edozein zeinikide eskatzen dio, eta guk ez daukagu. Horregatik, zareko lana oso importantea da, eta gero eta fuertiago izan behar da, emakumeak jabekuntza nolabait euki behar dute gai honetan, eta bidea elkartea sortzea baldin bada, sortzen da, eta ekimetan egiten ditugu, eta ere bai, gizartean antolatzen dien ekimenak kalean egon nahi dugu ere bai, parte hartzen eta egoten ez. Bueno, guain, galderekin hasiko naiz, eta hemen galdera bai Jessikarentzat. Euskara lotu duzu ikasketekin eta lana lortzeko aukerekin, bai? Esaten du, niretzat komunikazio tresna ere bada.
zortzi urte hauetan, 6 dira, euskara ez ikasteak beste batzuk zurekin euskara ez hitz egin ahal izatea dakar. Nola ikusten duzu hori? Que estos 6 años la gente no hable en euskera contigo. ¿Cómo lo llevas eso? Al principio, como les dije, era algo que no ni me venía ni me iba. O sea, entonces, pero cuando ves el día a día o en los buses, escuchar hablar euskera, siempre algo que no entiendes y tú intentas pero no puedes, te da una impotencia. Entonces yo sentía eso, en plan de quiero entender, quiero saber qué dicen, hasta por cotillas, ¿no? Pero nunca nunca sentí esa necesidad de tengo que aprender, porque yo creo que cuando ya tú tienes tus años, si no es algo obligado, por ejemplo, euskera, si me preguntan, ¿quiero aprenderlo? Diría que no. Pero, ¿tengo la necesidad de hacerlo? Diría que sí. Entonces, si a mí no me obligan a aprender euskera, yo en estos días no lo haría. Pero claro, si yo en un momento dado sigo viviendo aquí en el País Vasco, dependo de cómo trabajo aquí para seguir adelante, tengo que aprender euskera sí o sí. ¿Por qué? Porque en el trabajo, en el estudio, es algo necesario. Yo quería seguir magisterio aquí en el País Vasco. Y si quería aprender magisterio tenía que irme para España, ¿no? Para el sur. Porque decían que magisterio, si no sabes euskera, ¿cómo vas a ser maestra? Entonces, en estos días te replanteas todo, dices, en su momento no te obligaron. Y ahora, ¿por qué sí? ¿Por qué si cuando yo entré a bachiller me dijeron no es obligatorio? ¿Por qué si yo quiero seguir estudiando? Ahora me dicen que sí es obligatorio. Entonces yo creo que es un contra de los dos. De mi parte, de que no he dicho esa necesidad de quiero aprender ahora, pero también los de aquí, en plan de sí. Porque unos años quitan y otros luego lo exigen. Entonces debería ser algo continuo. Debería ser desde, si un extranjero viene aquí, tener todas las facilidades para él, para que se les enseñe euskera, pero no cortarle en bachiller, decir, a partir de ahora solo hay una clase de euskera que se impartirá y no sé qué. Y los que vienen directamente para bachiller, como me sucedió a mí, me dijeron, tú estás exenta y no tienes por qué recibir euskera. Y entonces, claro, yo perdí el interés. Yo ya les digo, yo sé el agur y el kaisho. ¿Por qué? Porque eso en clases todos los días lo escuchas y ya de lógica ya sabes que es adiós y eso. Pero yo, como les digo, es un contra. Uno por no poner de mi parte, y sí que lo necesito para trabajar, obviamente si sigo aquí. Y otra pues porque es eso, me lo quitaron cuando en bachiller. Si me hubiesen obligado yo a estas alturas, creo que estaría como ellas, no necesitando de un traductor y entendiendo y respondiéndole a ustedes en euskera, como se debería. Beste galdera bat zuretzako, kitxo ikasteko modurik edo kontakturik Euskal Herrian, baute dago? ¿Tienes algún contacto para que la gente pueda aprender? Behar bat hemen lana duzu, Josika. Quizás es un modo de trabajo para ti. Miren, es la primera vez que yo vengo a un sitio como este. Lo conocí, fue en cadena, la verdad, que contactó con este y llegaron a mí. No soy de hablar quichua, es la primera vez que lo hago aquí, no, para bien o para mal ya lo hice. Entonces, es como que si lo tengo que hacer, me encantaría, obviamente. A ver, a mí también, como a ustedes les encanta que la gente aprenda euskera, ¿no? Y dice, puedo expresarme. A mí también me encantaría encontrarme con un vasco y hablar en quichua, ¿cómo no? Entonces, si en un futuro se tiene que aprender quichua o montar algo aquí también para que los vascos se interesen por mi idioma, pues estaría genial. Y si yo participo en ello, pues mucho mejor. Bueno, orain pare bat galdera edo hiru, orokorrean ez dira inorentzat.
nahi dunak edo zerbait esan nahi baduzue, bota. Euskal Herriko aniztasun kulturartekotasun egoeran, zer leku, zer zentraltasun ematen diozue euskara hizkuntzari? Inork erantzun nahi du? Nik repikatu dezaket lehen esan dudana nire itzaldian, ez herri hau euskeraz pentsatuko da edo ez da izango. Nik zentraltasun osoa emango nuke, eta baina hori dakar hemen aipatu ditugun gai guztiak, ez? Hori dakar pertsona guztiei aukerak emateko, euskeraz bizitzeko, eta hori ez da lortzen egun batetik bestera, baizik eta progresibokoki, eta aztertu behar da, zeintzuk dira pauso garrantzitsuak, nola eraiki pauso horiek arlo ezberdinetan, bai eskolan, bai gizartearen elkar bizitzan, bai eskola, aurren eskola, baina baita ere batxiergo edo goi-mailako ikasketetan zen justo Jessicak aipatu duen exenta figura hori guk ere askotan topo egiten dugu gure elkartean, eta exenta hori esan nahi du justo bere kasuan bezala desakariatzen edo deskarriatzen duzu pertsona bat guztiz euskeraren ibilbidetik, eta nire kasuan ni hasi nintzen euskera ikasten 32 urtekin. Orduan pertsona bat ona etortzen bada 16 urtekin edo inkluso 25 urtekin, da absurdo bat ez aukera emateko bizitza osoa bera aurrean daukana euskera ikasteko, ez, baina egon behar dira formulak nola egin hori progresiboak eta modu desberdinetakoak, berriak ere, eta orduan hori alde batetik eta beste aldetik egon behar da gizartearen nahia, ez, euskera bizitzen denaren nahia ere, hori kultur anitztasuna euskeraz bizitzeko, eta hori ere esan behar da askotan bizi da anitztasuna erderaz, eta askoz erresagoa da, eta nire esperientzia hori izan nuen hasieran ona etortzekoan, oso errez sartu alko nintzen erderaz bizi diren zirkuloetan, zen pertsona asko ere, erderaz bizi diren pertsona askoren jatorria Espainiakoa da, iritsi ziren garai batean, edo beraien gurasoak iritsi ziren etorkin bezala ona, badago beste irekitasuna hori erresteko, zailtasun gehiago da, anitztasunean euskeraz bizitzeko, esan dakoa bi aldetatik iritsi behar da zentraltasun horretara. Amelia? Euskararen gaia hasieratik beti egon zan nietzako alde batera ala bestera jutekoan. Hore zer esan nahi du, bertako jendearen gandik beste lekutan jaiotako eta hemen bizi garen herritaren gan iristen dien mezuak ez die berdinak, ez? Batzuentzako euskera da bizitza, dara egiten dute euneko euskeraz, beste Donostin bizi nintzen urte pare bat, eta han euskeraz ez egiteko, eta gaur egun ere bai, batzutan bertako jende eskatu diate aldatzea erderari, ez dutelako ulertzen, ez? Horrelako mezuak iristen badira, ez dakizu argi, zer da, ze importantzia ematen du gizarte hauek, bai, eraikunde aldetikan, hizkuntza eta osakidetza eta lanpostua lortu nahi baduzu, ez dakit zemaia euki behar duzula, eta bai, hori eskatzen dute, eta jendia daude, nolabait derrigorriztuta euskera ikastea. Lan fijo euki nahi baduzu, udalanei nahi baduzu, hau euk, ez? Agian horrelako mezuak nolabait
horrekatuta iritsi behar zaigu, jakin behar dugula, gizarte honentzako bere ama hizkuntza zer da. Batzuk esaten dute jo, ni ondo nago, 60 urte horrela bizi nintzen euskara jakin gabe, eta hain posik ez. Beziak ez, Azpeiten bizi bazea, han 100% itzen duzu, eta gainera hango dialektuekin, baina Gasteizera juten bazea, eta gainera hiriburua da Bilbon bertan, ze importantzia ematen da, eta ze mesua iristen zaigo ez. Eta horregatik, mesu berdina, mesu bat, antzekoa ez dagolako, etortzen dien pertsonak gure jakintzaren, biharraren arabera, erabakitzen dugu, bihar dut, ez dut bihar, osakitetzen lan egingo dut, ala ez, ala kliniko pribatuan egingo dut lan, eta horrela nire bizitza pasako. Horregatik, gukia erabakitzen dugu, ze papera dauka euskera, ez, nire bizitzan, eta nire lan bizitzan, eta bizitza personalan, eta abar, no? Horregatik, hori oso importantia da, nolabait gizartea erabakitzeko, zer da euskera guztintzako, gizarte osoentzako. Ni hasieran etortzekoan inorrek ez ditezan euskerara hainbeste importantzia ematen zelako, agian Donostiara iritsi nintzelako. Hasieran Tolosara joaten baniz, agian euskera erdara baina hobeto hitz egingo nuke, ez? Baina bueno, horregatik mezu hori oso importantea da, gure gara iristen da mesua. Nik galdera horri erantzuna emateko esango nuke, nik ere zentralidade osoa ematen dio dela, baina ez dakit gure gizarteak ematen dion. Eta niri Kataluniako egoerak izugarrizko inbidia ematen dit, hor eskolatzen zara, eta katalana da eskolako hizkuntza. Kito, ez da ezer aukeratu behar, ez duzu ezer esentzi horik, edo ez dakiz zer ez. Orduan, gure egoera desberdina da tamalez, eta horregatik begira, Jesikak esan duena, bat dator lehen aipatzen nuen gai batekin, ez? Nik sentitzen du trampa egiten diegula etorkinei. Orduan, esaten zaie, zuk ez duzu behar, A eredua hor dago, edo B eredua hor dago, baina gero, lan egiteko garaia heltzen denean, desabantailak hor daude ez. Klaro, etxeak garbitzeko edo etxeak eraikitzeko ez da euskera behar, hori baldin bada etorkinentzat pentsatuta daukaguna, edo pentsatu gabe ere egiten ari garen bidea, orduan ondo goaz, baina bestela ez. Eta nik uste dut horrek ere behar du, ez dakitez, gure aldetik hausnarketa handi bat, nire ustez, zer egiten ari garen, ume hoien, familia hoien umeekin. Hemen, entzuten ari gara 15 urteotan, immigrazio fenomenoa berria da, guretzat, ikusten ari gara beste leku batzuetan zer egiten ari den, eta ze gaizki ateratzen ari zaien, Frantzian, Bretaña handian, guk hobeto egingo dugu, garaiz gaude, kopuruak dira kudeagarriak, hori entzuten ari gara momentu oro, urteak pasatzen dira eta kudeak eta hori hezkuntzan ez da ikusten ari. 20 urte barru ikusiko dugu ondorioak zintzuk diren, ez da, baina hor dago kontua, ez. Adibide bat, ikerketek esaten dute, ume bat eskolatzen dire, beste leku batetik etorri da, eskolatzen da, patioan aritzeko, parkean aritzeko, behar duen hizkuntza ikasteko beharrezkoa da, ez dakit, ez da denbora luzean behar, ez? 6 hilabete, 2 urte gehien jota, eta ja bazara gai, ez? Lagun artean aritzeko, baina eskolako hizkuntza menperatzeko behar dira 5 urte. 5-7 urte. Testu konplejuak ulertzeko eskolako hizkuntzan ondo ekoizteko eta barez. Eta, gure sistemak jartzen du errefortzua 2 urtez
eta gero hor konpon. Baina, 2 urte pasatu ondoren, ume horiek oraindik beharrak dituzte, ez dira heldu besteen mailara hizkuntzari dagokionez. Eta hizkuntza ez badute ondo menperatzen, materiak, hizkuntza horretan ematen diren materiak, ez dira ondo ulertzen, ez dira ondo ikasten, ez? Orduan hor daukagu izugarrizko erronka, eta nik esango nuke gure administrazioa oso zikoitza dela baliabidei dagokienez, eta hori da arrazoi bat azaltzen duena zergatik ikastetxeetan ume hauek ez diren ongi etorriak besteak beste. Ze, klaro, premia espezifikoak dauzkate luze batzutan, eskolako hizkuntza edo hizkuntzak ez badakizkizu, premia espezifikoak luzeak dira. Eta baliabide gutxi, eta ezintasuna, eta en fin, batzutan egon ezina, ez? Da arrazoietako bat. Bueno, eta azken galdera, zeia tartea bukatzen nahi zaigu, Aminatarentzat, esan duzu, saiatzen zarela kultura bakoitzetik onena jasotzen. Zure ustez, ze alderdi dira onenak euskal kulturatik edo euskal komunitatetik? Dama bëggoon wuyu sànq si question bi nga xam ne moo jiitu la pregunta de antes un poquito ndax mooy importance bi nga xam ne moom la euskera am man comme Sénégal laa jógee bi ma egsee Catalunya gis ni ñoom Catalunya langue bañ fay wax bokkul ak langue bi ñuy wax Espagne am nañ langue man pour man mbégte la kontaante la ndax la même chose laa amoon sama réew. Bai, aurreko galderari erantzuten, berak iritsi zanean Katalunian izan zuen esperientziak ikusita bazegola hizkuntza, bertako hizkuntza bat, postasun handia eman zion, Euskal Herrian gertatzen zaion bezala, postasun handia eman zion, identifikatua sentitu zalako Senegalen bertan gertatzen zanarekin, ez? Bertako hizkuntza bat bazegola, hizkuntza kolonizatzailearen gainetik. Bi ma yegsee tamit fi Euskaleria gis la même chose dama ni que bien man xeex ba ma daan xeex sama réew pour bañ a wax làkk bi nga xam ne moom la colonisateur bi di wax même xeex bi laay fekk fi donc ci la xeex bi laa bokk. Bai, Senegalen burrukatu badu Wolofa izan dadin hizkuntza lehen hizkuntza kolonizatzaile hizkuntzaren aurretik horregatik burrukatu badu, bueno, hemen ere horregatik burrukatu beharko du. Burrukatu beharko dut. Moo tax tam ma daal di commencé jàng euskara liñ doon wax sànq tam ne ndax obligation la wala lu mu doon man si sama xalaat bopp ça dépend situation nit ki ndax bu fekkente ne dangaa ñëw comme man sama kaa nga yor say doom ku am 11 ans ku am 8 ans ku am 3 ans donc yow obligation la langue bi nga xam ne si lañ leen di jàngale nga xam ko sinon loolu ñu dimbalee si devoir yeeg yooyu. Leno hitz egiten derrigortasunaz, ez? Euskara ikasteko derrigortasunaz edo ez derrigortasunaz. Situazio pertsonalaren araberakoa da, ez? Nire kasuan, Aminataren kasuan, umeak, seme-alabak eukita ikastolan, 12, 8 eta 3 urtekoak, derrigortua sentitzen da, euskara ikastea, noizbait ere lagundu bar balin badie etxeko lanetan, edo ikastolako kontuekin lagundu bar balie, azkenean ere beretzako derrigorrezkoa izango da euskara. Donc loolu laa gis léegi nag question bu léegi bi bu mujj bi man li ma gën a neex ci basque ndax dañoo xaw a nuroo nag ak sunu jikko ñun dañu xaw a nuroo nu ñuy doxale ndax li ma njëkk a remarqué mooy basque li ko neex mooy dëgg gi nga koy wax toujours dëgg gi bu ko jéem a nax Sénégal itam noonu la ñu mel toujours dëgg gi bu fekk bu la dee rey sax dëgg gi rek. day wax day def. es
Bueno, asko gustatzen zaiola euskaldunengan zuzentasuna, ez? Zerbait esan ezkero, beteko dula, ez? Naiz eta hil behar izan erbait horretako. Eta beraiek ez daukatela, horrelako ez dutela hainbeste errespetatzen zuzentasun hori. Tamit am na lu ma ci neex torop tam ndax fonk gi nga xam ni moom lañ fonk seen culture ndax man bi mu fi njëkkee génn dem Santa Barbara si kii bi seen fête yooyu ñuy def ma gis ñii di xar mat di gis ñii di kii ma ni waaw lii moom dafa mel ni ñi moom maam yi dëkk ya changé wuñ de loolu changement boobu ñu conserver seen culture tamit lu ma neex la. Hernanin Santa Barbaran romeriara junda, ez? Ikusi zula emakumeak, ez? Sukaldatzen eta, aintzinako erara sukaldatzen eta, esaten duela, oso ondo, ez? Hor mantentzen diala oraindikan, gogoratzen dio, bertako Senegaleko emakumei ere, ez? Denen artean batera sukaldatzen eta gauza guzti horiek eta hori ikusi zunean postasun handia sortu ziola. Neex na ma ndax loolu ma wax rek jub gi ñu jub ak li ngay xam ne wala ñu jéem a conserver seen culture mooy li ma wax comme par exemple les déportés parce que yi may gis fii daf may rappeler toujours déportés yi ma daan gis Casamance ci télé ba Casamance nga jóge yow. Gogorarazten, asko gustatzen zaio ere, gure kirolak mantentzea, ez? Eta gogorarazten dio, Casamansen telebistan, Senegaleko telebistan ikustezun, Casamans da Senegaleko hegoaldeko herrialde bat, nik hor bizi nintzen, eta berak telebistan ikustezun nik zuzenean, eta gogorarazten dio bertako tradizioei bai eta kirolak eta hori dena. Loolu daal neex na ma trop ndax nuro bi nuro rek ci loolu surtout nag may insister mooy loolu dëgg gi tant que yaa ngi fi doxal dëgg man toujours ñi may waxal bu ñu ñëwee si suñu bureau assessorial li ma leen di wax toujours mooy jéem a la jubal todo recto ndax ñii moom boo leen jéemee nax benn yoon bañ rendre si compte yàqu li nga yóbbu nga daw beneen réew waa fii moom dootoo fi baax. Hori, azpimarratu nahi du, hori ez, zuzentasuna eta bere asoziazioan ebai, saiatzen diala ez, hau egin barbalin badegu, modu zuzenan egingo dugu, eta ez gai biliko, mendikonea, hori ez, mantentzen zuzentasuna. Hemen bukatuko dugu, mai ingurua. Eskerrik asko Amelia, eskerrik asko Petra, eskerrik asko Tarana, eskerrik asko Jessica, eskerrik asko Antxon, eskerrik asko Aminata, eskerrik asko Unai. Eta honekin ia bukatzen dugu jardunaldia, baino ez zera bat. Bueno, bukatu aurretik, bi edo hiru gauzatxo gehatzen zaizkigu egiteko. Batetik, Usurbilgo udalak Usurbilgo sagardoa probatzeko aukera emango digu, eta ondoren Sustraiko Lina eta Maialen Lujanbiok bukaera emango diote hemen esandako guztiari, eta ez dakit intersekzionalitatea esateko beste hitzen bat badakarten edo ez. Bitartean nik eskerrak eman nahi dizkiet jakinen izenean Usurbilgo udalari, UEUri, Mariluz Estebani, Natxo Iestarani, Itziar Gandariasi, Maria Raimondezi, Amelia Barkin, Petra Esler, Tarana Karin, Jessica Txalanpuente, Aminata Diop, izlari guztiei, plazerra handi bat izan da, eskertzen dizuet ze arduraz eta ze gogo eta ederrak ekarri dituzuen, eta eskerrik asko baita ere xurxulatzaile guztiei, Uxu Alberdi, Saio Iraola,
Jose Luis Aizpurua, Antxon Cuadrado, Inaxio Sarralde, Alberto Arandearan, Elurre Iriarte, Ainara Lasa, Anartz Bilbao, Unai Korbeia itzultzaileari eta Iñigo Roque itzultzaileari baita ere. Eta ez da inor azten dudan, zuei ere bai, eskerrik asko, plazerra handi bat izan da, eta bibago. Bueno, kaixo berriz ere, eta Loreak egin duen bezala nik ere hasteko eskerrak eman nahi dizkizuet. Eskerrak antolaketa lanetan aritu zeaten hoi, UUko kideoi, Jakineko kideoi baita ere, noski, izlari guztiei, itzultzaileei, xuxurlariei ere, eskerrak, bertsolariei, anatzean dauden kazetariei, eta bueno, oroar, ez dakit baten bat astutzen zaidan, baina ikastaroan parte hartu duzuen guzti-guztioi. Guretzat, bazan, halako erronka edo desafioa, horako ekitaldi bat antolatzea, berez, ez gaude ohituta, normalean udalok ez dugu horrelako unibertsitate jardunik eta antolatzen, ez behintzat herri txikietan, baina aldi berean, usurbilek izan nahi du. Euskeraren, euskal kulturaren, pentsamendu eraldatzailearen, eta pentsamendu iraultzailearen altzo eta espazio. Beraz, ekin nahi genion honi, eta asterako esan nuen atzo oso pozik geundela, Jakinekin eta ueurekin geneukan lankidetzarekin, eta gaur esan nahi dizuet, bi egun hauek pasata, ez dakit zuek, baina gu behintzat daukagula oso sentsazio, oso sentipen atsegina, eta lehenaz gain esan behar dizuet gure espektatiba guztiak gainditu direla. Hitzaldi bete-beteak, elkarrizketa mamitsuak, baita ere lagun arte bikaina, beraz, horrelako ingurune bati eskatzen zaion guzti-guztia uste dugu hemen egondala. Beraz, ez dakit usurbilek bete duen, baina zue behintzat bete duzue. Beraz, nire aldetik beste askorik ez daukat esateko. Orain hori bai, bukaeratxo bat emateko, nahi genuen halako sagardoarekin edo topa egin. Ez dakit behar bada, ez dezue jakingo, baina usurbilen edari nagusia edo, hemen batzu jakingo duzue. Sagardoa da. Ikusten dut Inaxio behintzat parez hartu duela berria. Bada abesti bat, nun esaten den usurbildarrok daukate, sagardua alkate. Ez dakit toki haunean usten hauen horrek. Baina, hortik atera kontu behar zer nolako garrantzia daukan usurbilen sagardoak. Eta gaur gainera, ez dugu nola alako sagardua ekarri, hor botella horietan konturatuko zeate, etiketa gorrizta dago, sagardo berria da, euskal sagardo izendapena duen sagardoa. Beraz, usurbilgo sagardoa izateaz gain, hemen bertako sagarrarekin, euneko hemen bertako sagarrarekin egindako sagardoa da. Beraz, guk nahi nukena da, denok elkarrekin orain topa egitea, sagardori dastatzea, eta bertsolariei txandaman aurretik, gutxinez hori topa egin, eta ea urren aurre, edo ondoren nahi duzuen bezala. Igual, egokiago ondoren, orduan, lehen bizi utziko dugu bertsolariei eta gero ingo dugu topa. Baina, topa horrekin, bai nahi nuko nukela, eta bukatzeko esan, gure desioa dela urren aurre, hori ez, euskaraz, pentsatzeko gogoz gaudenok berriz ere usurbilen elkartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko usurbilek du, amaikal txor gordeta,
Orain sabelak utxak dauzkagu eta buruak beteta. Baina euskaldunta zuzenak gera, ta naizta sardoak tenta. Azken saioa egin behar dugu hitza eman genuen ta. Azken saioa egin behar dugu hitza eman genuen ta. Pentsamentuak mekarik badu, egunotan usurbilda, gaurko dosia jaso ondoren bota dezagun xiringa. Privilegiatu bat sentitzen naiz, lehen banintzela jakinda. Gaurkoan ere nijoalako korapilo bat eginda. Gaurkoan ere nijoalako korapilo bat eginda. Ari muturrak hementxe geunden, urrutietan arila. Amaika ahots, amaika lagunta, amaika maratila. Nola lotuta txirik ordatu, nola nasta korapila. Elegantea geratu zaigun lau ertzeko borobila. Elegantea geratu zaigu lau ertzeko borobila. Futbol zelaiak patiotan jarriz, banaka eta binaka. Anistasuna proklamatuaz, sentituaz demokrata. Aditu dugu gaur Ameliak pintatu duigun estampa. Ta iruditzen zait eiten diogula gure buruari trampa. Ta iruditzen zait eiten diogula gure buruari trampa. Trampa desente egiten dira, gaur gutxigo dena dela. Zer pentsatua emango zigun gaiak pentsa bazeudela. Ta badenean borondatea, gogoa eta nibela. Iruditu zait gaur kitsua ere entenditzen genuela. Iruditu zait gaur kitsua ere entenditzen genuela. Kitsua entzundan nik flipatu dut. Flipatu duzun bezala, itza eta pizza segita segi, ze sermoi ze karrusela. Gero itzulpen irakurria, motz-motza nola bestela. Maialen gaurre iruditu zait euskera lehorra dela. Maialen gaurre iruditu zait euskera lehorra dela. Lehorra dela euskera noski, lehorregi segurasko.
Berak ordeak kitxua zetzeukan hainbeste rolota lasto. Eta aditzen degun garaian, Espainia eta País Basko, ia dendena ulertu dugu entenditu gabe asko. Ia dendena ulertu dugu entenditu gabe asko. Baina gehiago bazeuden eta hortan zentratu gaitezen. Wolofak badu nahikoa arte, nahiko indarta nahiko zen. Berea argi esaten zuen, ta argi ez pazen ozen. Eta gainera enpeinatzen zen itzultzailea zuzentzen. Eta gainera enpeinatzen zen itzultzailea zuzentzen. Lau bost hizkuntza badakizkita, ez die egiten ies. Hitz bat edo bi zuzendu ditu gehiegi bat adibidez. Nik harridura handiena nun, alere unairen bidez. Wolofa mundial ulertzen zuen eta euskera berriz ez. Wolofa mundial ulertzen zuen eta euskara berriz ez. Itzultzailetza eta sorkuntza ez aldira bi genero. Jardunalditan batu direnak, baina batzerik balego. Maialen berriz ipurdi bistan, geratzen gabiltza edo. Azalai buruz txisteak eiten mamia entzunta gero. Azalai buruz txisteak eiten mamia entzunta gero. Barne borroka batean gaude, ezin harturik atseden. Kanpoko hauen ahotsak entzun autokritikak zekemen. Nik pentsatzen dut gu askorengan, kulpa bat bazela hemen. Eta ez dakit kulpa bera ere paternalista ezote den. Eta ez dakit kulpa bera ere paternalista ezote den. Horrekin kao utzi nauzu naiz, nahi nioken buelta eman. Une honetan bi problema latz dauzkadalako niregan. Lehenbizikoa ez dakidala, zehatz zer sentitzen dedan. Ta bigarrena ez dakidala zer sentitu dezakedan. Ta bigarrena ez dakidala zer sentitu dezakedan. Itz luze eta itz potolotan, gati batu egin gara, ta zer sentitu liteken ede dudako egin da jada. Baina laburpen laburren,
hitz bakarreko gisara, igual sentitu dezakeguna deserosotasuna da. Igual sentitu dezakeguna deserosotasuna da. Deserosotasuna izan leike, hotza ezpada beroa, baina gauza bat daduka ona hotzan zendula egoa. Gurutze puntu bat egon leike, ia esan gabe doa. Sagardoak badu jatorri klasea eta generoa. Sagardoak badu jatorri klasea eta generoa. Sagardoari jarri altzera begira, 10 botila hor daude imanan neurrira. Haiengoana joan etorri jira eta bira, hor ere bide derrak gurutzatzen dira. Sagardoa latza da usurbilentzako, euskaldunak hartu ohi duena ontzako. Galdera deseroso bat arazuentzako, sagardorik balda musulmanentzako. Zorrotzi bilidala horra testigoa, sustraia urrunago beti doa. Ta oraingo hori pozoi eta guztikoa, lasai sagardoarena bada muztioa. Maialen beti zanda intelektuala, poetikoa bezain espirituala. Deseroso sentitu data orain ala, ez nun espero erantzun tradizionala. Barkatu sustraigera guzur berekoak, ez intelektualak baina balekoak. Jakintxu antiakademia eta kalekoak, kredituik emate altzun atzo gauekoak. Maialen mintzo zara bart gaueko planez, begi txikikin ez nau baitzara aidanez. Azzaite bart gauean ein zena esanez, ni goizetan egon naiz baina gaueanez. Hori programan parte iruditzen neri, lehendabizi afaldu kontzertuan segi.
Gero pote bat eta 2-3 ez gehiegi, aprezio egitearen usur bildarreri. Ustuko alzenuten zerbeza kupela, zerbeza ezpazegon sardua bestela, baina jakin apustu egingo nukela, beste ikastaro bat egin zenutela. Hizketan badakigu horixe suertea, eta gustatzen zaigu luze jardutea. Gau ez gu, goizez eurak hori da trukea, gauz ederra izan da zuek entzutea. Ona izan data ez gendun ez espero txarrik, horrexegatik goaz arrotu xamarrik. Entzuten poztu gara ez da esan beharrik, ea ikasten dugun entzuten bakarrik. Azerbaian Senegal utzita atzean, Alemania Ekuador itxaso ertzean. Nik gaurtik espero dut ez lengo antzean, sarriago topo egitea bide gurutzean. Joan beharra dago lasai egoteko, mugimendu etengabe bat dela tarteko. Berriz elkartu arte bihotza beteko, topa egin dezagun topo egiteko.